Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Kantabriatik Pedreñan gara gaurko honetan, Marina de Cudello bandera jokatuko dira, bai emakume eta baita ere gizonezkoen mailan, honek esan nahi du, Euskotren Ligaren asteburua dugula, Euskotren Ligaren hasiera eta Zumaiarentzat izan ezik, zailkatuta delako egungo txapelduna izanik, beste guztientzat eta 7 hautagai dira, erabaki horra izango dela asteburu hau. Gaur hemen Pedreñan jokatuko den estropada eta bihar Euskolabel bandera Donostian 7 hoietatik 3 zailkatuko dira emakumeen beste estropada guztietan parte hartzeko. Esan beharrik ez dago beraz, nolako garrantzia duen asteburu honek emakumeen mailan eta jakina gero gizonezkoen bandera ere izango da eta hori ere beti da ikusgarria estropadaremu berezi honetan. Gaur turra dela eta ETB kasate katean hasiko gara eta turra amaitu bezain pronto, ETB baten izango duzue, zuzenean estropadaren amaiera, azken bitxandak edo, txirrindulariek aginduko dute hori gaurko honetan. Eta gure aditu agurtuko dugu, lehen bailen, Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zurire, Miguel. Ze moduz, nesken larruan izatea ez da gustagarri izango gaurko honetan Zumaiarrak bai, test bat egitera, baina beste guztientzat oso estropada garrantzitsua gaurko. Hori da, arratsaldeon, zuk zeuk esan duzu, sarreran, Mikel, aurtengo egun, lehenbiziko egun erabakigarria, gaur da, emakumezkoen liga gaur erabakiko delako ze laguntzik parte hartuko duten, eta beraz, Bartzelonan liga hasi zenean esan bagenuen mutilak 8-9 hilabeteko lanaren ondoren egun erabakigarria uraxe zutela, neska gaur, jokoan ikaragarri dute, denen ahotan dabilzkigun favoritoak batez ere Gipuzkoarrak dira, San Juan, Orio, Ibaika eta bar, baino ikusi egin beharko da, ea zer gertatzen den, bai gaur eta bai bihar. Eta bestetik, Pedreñara etortzen garen bakoitzean bezalaxe, hemen zer dan azpimarragarriena, estropada eremua oso berezia dela. Zergatikan, hemen, orain, itxas gora da, baina itxas beran, hau ondartokia da, hemen kanalak eta daude, duela urte batzuk estropada eremua mugitu zuten zabalera, baina alaren nik uste dut estropada eremurik, San Migueligako estropada eremurik, irregularrena esan berezienetarikoa, zalantzarik gabe. Olaturik eta ez da hemen, baina kaleen aldean eta korronteak eta kanalak izaten dira, eta hemen ere mugitzen jakin egin behar da. Oso ondo, Sara Gandara lankideare agurtuko dugu. Arratsaldeon Sara, pentsatzen dute klubetako ordezkariak bat emakumeen mailan tentsioz josita izango direla egonezin galantarekin. Arratsaldeon Sara. Arrastion Mikel, Ibon eta ikusentzuleak bai, ezin egona tentsioa eta urduritasuna nagusi, dagoeneko denak daude prest, euren tokietan estropadari behar bezala begiratzeko, estropada behar bezala jarraitzeko, eta badakizue beti egiten dugulako estropadan zehar euren iritziak mikrofono honen bitartez plazaratuko dizkizuegula. Hementxe gaur giro bikaina daukagu, ez ordea iritsi garenerako, pixka bat lainotuago zegoelako, orain 22, 23, 24 graduren bueltan egongo gara, eta itsasoaren uraren temperatura 19-20 graduren bueltan. Arraunerako giro ezin hobea baita ere, bare baitago dena, eta neskak dagoeneko prest daude Euskotren Liga honi, zeuek ondo esan bezala, hasiera emateko. Beraz, Mikel eta Ibon ikuskizuna bermatua dago. Hori da, hori nahi genuke bai, eta lehenik lanean hori jotarrak izango dira, eta kokatuak dira jadanik epaileen agindutara, irtera orden hauxe izango da, minutuko tartean lehenengo Orio, gero Getaria Zarautz, San Juan, Cabo da Cruz, Ibaika, Meira, Santoña eta Zumaia. 2 egunetako puntu banaketa egingo da, playoff bat bali bezala, eta 3 postu dira jokoan, 3 arraun elkarte izango dira, txartelaren jabeak, gero beste estropada guztietan, beste 6 estropadetan lan egiteko Zumaiarekin batera, Zumaia egungo txapelduna da eta azken abiatuko da gaurko honetan. Banderaren bila denak lanean, Erne... Bai! Orantxe lanean beraz, hasi da Jaun Andreok gaurko lana emakumeentzat, hasi da Euskotren Liga, 6. edizioa du Euskotren Ligak, eta lehenengoa 2009an jokatutakoa Galiziak irabazi zuen, gero Gipuzkoak hasieran gogoratu selekzio mailan eta aritu zirela, 2011 urtean Getaria Tolosak, eta 12an eta 13an Zumaia izan dugu irabazlea. Eta hemen hori jotarrak, Claudio Etxeberriak prestatutako emakumea. Hori da, Claudio jarraitzen du, horioko emakumekin lanean aurten ere, Patroi Nadet, eta aldaketa batzuk eta izan dira, arraunorin artean, baina ipatuko nuke, trenerua,
iazko txiki ontzia dela, txiki patroi handiaren, oroimenez bataiatu zen trenerua, baina aurten erreforma egin diote, amilibiaren ontziolan, eta nik uste dut Orio, pixkanaka emakumezkoen, arloan gorakari eta aurten ere beste aurrera pauso bat emango duela. Erne Getaria Zarautze lanerako pronto eta badoaz. Hortxe lanean, Getaria eta Zarautz aurten elkarrekin, eta hor ditugu lanean, Iparra Izea dugu, 14 kilometroko abiadura hartu dute lankideek, eta hemen Esperantza ontzian lanean, Getaria eta Zarautz elkar lanean eta entenatzaile lanetan Mertxa Izpurua, Izaro Lestaio patroi lanetan. Hori da, eta Esperantza trenerio aipatu duzu, Mikel, baina hau ez da Esperantza zaharra. Esperantza mitikoa, ura kae bat ligan, ARC ligan gizonezkoek darabilte, eta hau azkeneko Esperantza da nola baita izate, berriena, hori da. Beraz, maite dute, ontzi zaharra, argi dago. Mikel, eta izetxo pixka bada, Bai, esan dugu datua, 14 kilometroko abiadura, hau oso lekoa izetxua da. San Miguel Ligaren web horri aldean, aurten oso informazio garantzitsua eta interesgarri ematen ari dira, Erne Arrautzaleok San Juan ere lanean data, eta hor estropadari buruz hainbat eta hainbat datu orain, Xabi Zubiri komunikazio lanetan hartu dute, eta egia esan aurrera pausu ederra ematen ari dira, bideoak, informazio, eta aste honetan, informazioa, zera zen Joseba Fernandezek estropada eremuari buruz egindako balorazioa, eta Joseba Fernandez hemen entenatzaile izandakoa da, eta arraunlari eta oso ongi ezagutzen du, eta hori, noski, haizea eta estropada eremu honek korronteekin duen berezitasun hori aipatzen zuen, ez? Hori da, Joseba berez da, hola ikasten duena eta asko fijatzen den horietakoa, eta hau inor baino hobeto ezagutuko du, eta benetan da hau, estropada eremu bihurria. San Juan dara ikusi ditugu emakumeak ateratzen, eta nik uste dut, Zumaiaren errendimendu alde batera utzita, ontzirik favoritoak, ni favoritotzat, San Juan dara joko nituzke. Aurreko emaitzak ikusita bai. Aurre denboraldian gertatu den ikusita. Eta Etxabe prestatzaile. Hori da. Juan Mari Etxabe, Inder Paredes patroinanetan, eta hemen Kabo. Eta Kabon ere beste klasiko bat arraun munduari eta San Miguel Ligari eta Eusko Tren Ligari ekarpen handia egindako gizona prestatzaile Beni Silva. Eta palmarez bikainikoa, honek kontxan emakumeekin eta ere baditu bandera, Galiziako neskekin. Galiziako selekzioarekin. Alaxe da bai, garaipen sorta ederra, eta prestaketa handiko gizona gainera, entenatzaile lanetan Kabo da Cruzen, eta hemen da Kabo, toki hartu nahi du, etorri dira goren mailara gizonezkoetan, emakume mailan ere, lortu nahi dute hiru honenetan sartzea, horregaitik esan dugu, oso garrantzitsua dugula asteburu hau emakumeen mailan. Eta bere ala lanean, Ibaika, benetan beti gora datorren beste arraun elkarte bat. Iaz urte bikaina egin zuen, bandera batzuk eta eskuratuz, San Juan eta Zumaia ez dutu zuen, behin baino gehiagotan, Zumaia ez dutu zuen esan duke, San Juani aurrea askotan hartu behizion, eta nik uste dut hauek ere, barruan beharko luketela, okerrik ezpada. Sali da bintzat irtera, bizi eman dute. Ibaika ere beraz lanean, Madalen ontzian, Cortés prestatzaile, Aiala Uribe Larrea dute patroi lanetan, eta besteak beste, Bizkaiko arraunketak ordezkaririk ez duela, begira, hemen zerrenda ikusita, Aiala bera, patroia bera, eta Jone Oliban ere bai, beraz Bizkaian arraun elkarterik sortu ez dutenez emakumeen mailan, osatu ez duten estrainerua, Gipuzkoara jo dute, alden lekuan gustoko kirola egitera. Orion ere ondiz. Aiala ere iaz hementxe zen. Nioen, Miguel, Orion ere ondiz leku barri dabilela, Bizkaitarra antreinerurik ez, eta Gipuzkoan tosta bilatuta. Eta hemen Meira, hor dira lanean, prestatzaile lanetan Jose Carlos Maia, jarri digute zerrendan, foro abalere, telesforo abalere lanean jarruten da, aterka ontziko emakumeak prestatzen, eta patroi lanetan Maria López. Eta hemen dira esperientzia handiko arraunlariak, Antia Domínguez, Andrea Ubina, Biki Piñeiro bera, hemen maila badago.
42 balan, atera dira, eta antzematen ari garena da, traineruak joan ala pixkanaka ikusten dela, bueno, emakumezkoen traineruen lehiaketa garatzen dola eta arraunketan eta ere, denak gero eta txukunago ikusten dira guztiak. Iaz Antoniak, iaz mailarik kaskarrena hauesek erakutsi zuten eta. Bai, baina Kantabriarren ordezkaritza haiena da eta horrek merezi du baitxaloa. Patxi González dute, prestatzaile, eta hortxe dira Virgen del Puerto ontzian lanean, Naiara Fernandez patroi lanetan, eta hortxe ditugu. Irteeran arazoa izan dituzte, ia bitosta atzerago atera direlako. Teorikoki hauek ez genituzke zartu behar favoritoen tartean gaurkoari begira, argi dago. Iazko emaitzak eta ikusita ez, eta ikusten da, iaz baino arraunean baterago eta jotzen dutela, oraindik eta, ortoitzeko ajustatzeko gauzak badira, baina beste itxura bat bintzat ematen ari dira. Gainerako treneruen aldean, erritmoz eta justu, oraintxe, 38 pala da. Hemen ditugu beraz, Kantabriarrak eta lanerako pronto Zumaiarrak egungo txapeldunak hasi dira, orantxeekin diote, hau lasaiago, baina kodila osatzeko gorabera batzuk bai, ontzia ez da joan zen urtekoa, aldaketak, eta haientzate gaurkoa matematikei begira ez da garrantzitsua, baina ligari begira bai, haie txartela badute, txapelduna direlako, eta ondorio batzuk ateratzeko ere oso egun garrantzitsua Manterola prestatzailearentzat. Eta batez ere ikusteko non dauden, iaz pasaden urtean guztia irabaztetik datoz, eta badakigu guztia irabazi eta aurrengo denboraldiak, kirolean ez arraunean bakarrik zailagoak izaten direla, eta hauek nahiko dute, erakutsi ea non dauden, batez ere nik uste du San Juanekiko, San Juan aipatu duzu eta dena batera ezin da pantainan jarri eta Donostiako sailkatza estropadan gertatzen zaigun bezala, batzuk irtetzen, bestea maniobra egiten. San Juanen markatu du 5:32, irteera guztiak ja eginda dira, baina 3 arraun elkartek maniobra egin dute. Eta Ziabogan, gogoratu Bilutze eta Ziaboga bakarra dutela emakumeek, eta 5:32 San Juanek hori jok 6 segundu gehiago, 5:18, Getaria Zarautzek 5:44. Iñaki Arostegi daukagu hemen, ordezkarien armaia honetan lankideok. Iñaki, arrastion, horiok, iaz sailkapena lortu zuen Euskoten Ligan aritzeko, gaur ere sailkapenaren bila eta bihar ere bai, ezta? Bai, noski, egia zen ilusio handiakin etorri gea. Uste deu inoiz aspaldiko zailena dagoela, uste maila altua dagoela, Galizitik ere biontzi etorrita, azkenen pixka bat maila igo egin dela usten deu. Eta egia zaingo bai momentu honetan urduri eta ikusiko dugu nola joten den gaurko eguna bintzat. Jun zaitez estropada ikustera, eskerrik asko. Venga, zuei. Nora joan da ontzi hori, kabo, zenbat, 3, 4, 5 segundu, kareletik bota dituzte Gaztañazpi jauna. Asko, Mikel, beti dioguna, trabestu gabe sartu du trenerua, sartu du oso xiri, eta gero aurrekalariak horrela trabestu gabe sartzen duenean trenerua, ezin izaten du behar den bezala arraun txikia sartu, eta pentsa noraino joan den. 5:46 kabo markaturiko denbora. Urruti, San Juanek baino 13 gehiago eunenekoak tartean dira. San Juanek 5:32, horiok 5:18, Getaria Zarautzek 5:44, kabok 5:46 orain artean. Erne, hemen da Ibaika. Ez da apartean izango. Apartean ez, ongi, ea nolako maniobra egiten digute. Hortxe, gain gainean. Txukuna. Ibaikarentzat 5:34. Ze balantzak, Ibilbide txukuna egin dute, baina balantzeik eragarri egin dute. Eta horra aurrekalariak badu arazoren bat. Lotu ezinik ibili da. Arraun txikia lotu ezinik. Balada pare bat galdu. Hori da. Momentuz beraz, 5:32 San Juanek, Ibaika bigarren kokatu da 5:34rekin, gero horiok 5:18. Gogoratu, 3 honenek lortuko dutela asteburu honen ostean, gaur hemen Kantabrian, Pedreñan eta bihar Donostian Euskolabel bandera jokoan delarik, izango dira 2 estropadak, 7 arraun elkarte Zumaiarekin batera jarraitzeko Euskotren Ligan, eta 3 honenek bakarrik izango dute sari hori. Hemen Meira. 35 pala da, presari gara arraunean, oso txukun arraunean, Baina ez dute hobetuko San Juanen denbora, eta uste dut Ibaikarena ere ezetz. Ea, nolako maniobra.
Orioren denboran hortxe, 5:28, hori da. Meira eta Orio. Lan erditan, 5:28 hemen Pedreñan. Orio aliatzen orentxe. Azken txampan. Hor da Orio. Azken metrotan Orio tarrak. Hor duzu pantailaren eskuineko leio horretan. Hor da Orio. Bai, 11 eta 10 behin-behineko denbora noski, gaur inoiz baino garrantzitsuagoak izango dira eunenekoak eta bideo finisa, jakina. Urakora doa, Mikel, esan dugun moduan, eta orain, barrurako luze honetan, badagoen korronte apurra edo lagundu ingo die, bigarren luze honetan. Bai, argi dagoena da, kale berdinetik ari direla, eta tartea txikia 7 minutu lehian diren ontzien artean, horrek esan nahi du, baldintzak berdinak. Hori. Onak edo kaskarrak, baina denentzako berdinak. Antzeko, hori. Olatzarregirekin gaude hemen, Getaria Zarautzeko ordezkariarekin, eta hementxe iristen helburua sailkapena da, ezta? Bai, helburua guta hemen dauden danak bezala sailkatzia. Egia da traineru berria dela eta bandikan jendia arraunian ikasten nahi dela, baina bueno, asko ikasten temporada hasianetik eta oso gustoa gaude egiten nahi denakin da. Ba hori, aberraldan estropa ikonen egiten duen, da bintza gure buruakin guztagatzia. Sorte hon eta eskerrik asko. Agur. Hor da ba Getaria Zarautz, 11 eta 14. Getaria Zarautzen denbora. 11 eta 14, Oriok baino, 4 segundu eta 57 euren gehiago. Han 6 zituen. Eta bien bitartean begira Santoñaren denbora, 6 eta 22 lan erdita. Eta ziaboga egiteko, Zumaiarra bakarri falta dira, hortxe Zumaia 5 eta 34. Zumaiaren denbora, Ibaikak markatutako denbora, lan erditako erreferentzia beraz, garbia da San Juan 5 eta 32, aurretik, gero 2 segundura Zumaia eta Ibaika, jarraian Meira. Erne San Juan, bai, 10 eta 59 azken denbora Etxabek prestatutako emakumeentzat, eta Orioren denbora aixa hobetu dute 10 segundu pasatxo. Begira orain Zumaia normalean gainditu egingo du Santoña. Ibon. Hori da, normalean ala beharko luke. Ba, luze batean minutu erditik gora kendu badio, normalean bai. Denborak eta begiratzen ari nintzen, eta ikusten ari gara nik uste dut aurreneko aldiz, emakumeak traineruan eta hasi zirenetik, ziaboan, 6 segundoan, 4 traineru daudela. 4, 1, 2, 3, 4 traineru. Eta Zumaiarekin 5. Hori da, Zumaiarekin 5, pentsa, Beraz, berdintasun handia. Eta 7-13 segundutan, urruti dagoen bakarra Santoña da. Hori ona da, horrek esan nahi du, badagoela oreka bat, badagoela lan bat, eta badagoela seriotasun bat prestaketari dagokio. Hori da, eta traineruak guztiak, gero eta lehiakorrago direla, eta nik uste dut hori arraunarentzat eta ikuskizunarentzat ona dela. Urteekin lortuko duten oski, maila hori hobetzea, baina pausuak poliki-poliki aurrerantz. Eta aipagarria da batipat Gipuzkoa mailan klubek egin duten alegina, klubek eta jakina emakumeek. Ea ba, San Juanen denbora 10:59, Oriok 11:09, Getaria Zarautzek 11:14, eta hor da Kabo 11 eta 22. Urrutitxo. Orain Zumaia Santoñari aurre hartzen. Honek animatiko ditu Zumaiarrak, Eskotan traineru bat naiz eta jakin maila apalagokoa dela pasatzean, horre gauz potu egiten ditu arraunlariak. Ibaika, asko dago hemen jokoan. Denborarik onena San Juanek 10 eta 59. Bizi Ibaika, dira, bai. Erne Ibaikak denborarik onena 10 eta 56. 10 eta 56. 5 segundu jandizkio San Juani, bigarren goluzonetan, eta 53 palada hartu dizkiet, azkeneko txampan. Ikaragarrizko luzea egin dute. Ia zer egin zituzten hauek, estropada apartak, eta aurtengo lehenbizikoa, behintzat kategorikoa egin dute. Eta hurrengoa, helmugan Galiziako beste ordezkari izango da, Meira,
Meira lan erditan laugarren tokian genuen. Hori horien denboretan. Hori da. Ea orai. Haizea pixka bat behera. Iparra haizea, 8-9 kilometroko abiaduran. Eta hemen dira Moañako emakumeak aterka ontzian. Atzetik, Santoña. Eta Zumaia ere lanean gogor. Zumaia txartelaren jabe da, egungo txapelduna delako, aurtengo estropada guztietan arituko da ligan. Erne, Meira, 11-0 zazpi. Azkenean Orioren aurretik. 11-0 zazpi. Hobeto, etorri dira, Ibon. Bai, antxe segundo bakarrean ziren. Eta Meirak erritmo berean jarraitu 35 palan, egoskor arraunean, eta begira, lan horri esker, hori, 2 segundu sartu dizkio, eta puntu bat bintza bai. Zumaia, aixe dator, Kantabriarrak gaindituta, argi dago hemen testari begira, beharrezko datuak baditugula. Gaurko testari begira argi dago Santoña azkena izango dela. Ez dago zalantzarik. Eta Ibaikak errenta lortu du. Ibaika, San Juan, Meira, Orio, Getaria, Cabo. Hori izango da lehiari begira, erlojupeko lehiari begira, gaurko puntu banaketa. Gero bandera, bandera ikusiko dugu. Ea Zumaiak nolako kronoa markatzen duen. Erreferentzia banderari begira Ibaikarena da, 10:56koa. Eta hori zaindu behar du. Ibaikaren bukaera iruditu zaita aparta. Bizi sartu dira, presari gabe. Eta kostako zaie Zumaiarrei, Hogei beraien lehen urteko arraunketarekin eta jarraitzen dute. Hain emaitza honak eman txizkion arraunketa horrekin. Luze, presari gabe. Agore Osororen agindutara. Tarrutara hortxe. Kementxu, beti bezala. Baina ez dute lortuko. Bandera, Jaun Andreok, Ibaikarentzat izango da. 10:56. Eta uste dut San Juanen denbora ere ez dutela gaindituko. Ez. 11 minututik gora Zumaiarra. Orantxe, Zumaiarren amaiera. Telmoden ontziarentzat 11:03. Ez dute ezer arriskutan, baina puntuak bai. Esan nahi dute aurtengo Euskotren Ligari begira, Zumaia gaurko krono honekin 3. tokian, eta horrek badu bere eragina zelkapenari begira. Eta orantxe Santoña, amaieran, bai Santoña, 12 eta 30. Espero genuen bezala urruti ibili dira. Jaun Andreok beraz, emakumeen lehian gaur bandera Ibaikarentzat 10:56, San Juan 2, Zumaia 3, Meira gero 4 Orioren aurretik. Eta jarraian Getaria Zarautz, Cabo da Cruz eta Santoña sorionik beroena Ibaikakoentzat aurrera zara. Aitor San Jose Ibaikako ordezkaria daukagu hemen, lehenengo eta behin zorionat. Eskerrik asko. Denborariko honen egin duzue, astebukaera hau gainera erabakigarria da. Bai, hau da kasi urte osoko garrantzitsuenaz, gaurkoa eta biharkoa. Hemen erabakitzen da zehingo duen urte oso, eta bueno, baingoz kontentu. Biharko estropadi txiken, baina bueno, a ber. Zenbauzko maila ikusi duzu? Oso heldua. Bagenekin, San Juanekin eta oso pareka ibiliko geniala, baina, bueno, nik uste estropada oso poliak endik jeula denbora da zieran taola, eta, bueno, gerra egongoa. Nik uste oso estu egongo diala denbora guzti. Bai, 3 segunduko aldea bakarrik San Juanekiko, eta bihar bestorren beste egin behar da. Hoi da. A ber, bihar bentsa postue mantentzen dugu, no bentsa sartzea, hoi da garrantzitsuen azteko, eta, bueno, hemendik aurrea estropada gehiore bat zaien balin behitu, asko zobeto. Ja, horrela den, sorte honetan, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Ibaikakoentzat bandera, Marina de Cudello banderaren 5. edizioa da, gogoratu Euskotren Ligak 6. urtea izango duela, eta hemen da Ibaika pausuak ematen esan dugu poliki goruntz, eta gaur pausu nagusia erabaki horra, 2. luze horretan egin dute lan erditan, San Juanek 5:32, Zumaiak 5:34, Ibaikak 5:34. Eta gero, amaieran, Ibaikak egurra
beste ontziei. Eta hor da, Aiala Uribe-Larrea patroia eta bere arraunlariak posaren posez denak, ikaragarria izan da egin duten bigarren luzea. Maila handikoa, eta orain bandera bila datu. Ordoa, Aiala Uribe-Larrea, San Miguel Ligako arduradunen ontzira hurbiltzen. Eta kolpea eman dute gaurko honetan. Kolpe ederra. Protagonista gehiago Sara Gandararekin. Bai, jauna Igone Carrillorekin gaude hemen, San Juan derren ordezkariarekin, bigarren denborarik onena, zorionak, zuri ere bai. Eskerrik asko. Maila handia eta asteburu oso garrantzitsua. Bai, gaur garrantzitsuena sailkatzia esan, eta lehenengo pausa eman deu, aber bihar rematatzen deu. Beste traineruak nola ikusi dituzu, Santoña pixka eta atzean gelditu da, baina gainontzekoek maila handia erakutsi dute. Bai, azkenean hor gaude, pañuelo batean batzuk badaude, nik uste sailkatzeko beste batzuk bain zailagoa daukatela gu baino hemendik aurrea uste da bertzen gertatzen. Zein ikuste duzu aurkaririk gogorrena, zailena? Oain ikusita, Ibaika dudik gabe, ez? Negu oso hola pasa dugu, lehen bizi batik irabazi geu besteak, oaingoz Ibaika daukagu hor, baina Zumaia ez da bilurruti, Galiziarrak ere ez, orduan, hemen borroka estua izangoa. Sorte hon. Eskerrik asko. Polita izango da demoraldia. Estropadaren mudanak ezberdina dira gainera Ibon. Hori bandera astitzeko gogoa, gaur ilusioz beteta, errenteriakoak eta egia zen estropada zoragarri egin dute eta bigarren luze hori benetan erabaki hori. Hori da, erritmoadetik eta sarrien beraiek jo dute eta gaur honenak beraiek izan dira, baina denborak eta behiratzen, Mikel, nik behira, uste dute susteko eraman dugula, ze lehenbiziko aldiz, 18 segundotan, esate baterako 6 traineru sartu dira. Lehenbiziko 3 sailkatuak 7 segundotan, 25 segundoan 7 traineru. Emakumezkoen traineru asko denbora gutxian, eta nik uste dut hori lehen ere aipatu dugu, ona dela ikuskizunarentzat eta lehiaketarentzat. Eta biharko egunari begira, zailkapenean, Ibaikak 7 puntu, San Juanek 6, Meirak 5, Oriok 4. Arraunak gora, hor dira gaurko irabazleak, Ibaikakoak eta zailkapen hau izango da biharkoari begira referentzia. Eta berdinketa baldin badaude, kronoak. Beraz, biharkoari begira, pentsa daiteke Meira eta Orioren arteko lehia hori erabaki horra izango dela. Hor dago gakoa argitzeko 3. txartela, okerra hundirik espada badirudi, Ibaikak eta San Juanek seguru xamar izan beharko luketela txartela aurten, Euskotren Ligan Zumaiarekin batera parte hartzeko Ibon. Hori da, gaur ikusitakoaren arabera, koska bat bai, baina Zumaia eta Ibaika, San Juan eta Ibaika goiti jardun dira, eta pentsa, Orio eta Meira, segundo terdian sartu dira, hor puntu badago jokoan, San Bertolameu aldeti aurreti da, eta nik uste dut, bihar 3. leku hori lortzeko hortxe dagoela, dena irian dagoela. Luis Mari Goikoetxea, azken protagonista ekarriko dizuegu, lankideak hementxe dago, Zumaiarren ordezkaria, 3. tokia gaurkoan, naiz da sailkapena lortuta duzuen, iazko txapeldunak izateagatik, baina kontent lortutako tokiarekin? Oso guztua, oandik asko falta dago ondo zeiteko, oandik entrenamentu gutxi eta estudio diela eta estiela eta badiela horre biliga, nahiko lanakin, baina nik uste neskak portatu diela gaurre eta amendik gaurre berri zeiko gola portatzen, eta nik uste duandik zesan handia dakaula. Gainera, nahiko estropada berezia izan da, estropada eremua bera, nahiko berezia delako, ez da? Bai, hala da, hau beti izan da berezia, porque goizian etorri ganean egurik etzeon, balizale horri entzaten, orduan horren nahiko esaten du. Baina, oso guztua, egin duen lanakin, eta bilarre lan hon nahiteguen, da, guztua gelditzek da no. Ja, horrela den, eskerrik askago. Bai, zuei, hala, gur. Beste datu bat, aipagarria behar bada, Kaboren estropada, Kabo 7. Maniobra kaskarra, eta hori larrutik ordaindu dute, emakumeen estropada honetan. Nik uste dutan 12 segundo galdu dituztela, baina hala ere, estropada buruaren gandik, 25 segundotara, eta nik uste dut, Kabokoek ere, zera duina egin dutela gaurkoan, parte hartze oso duina, eta bestetik San Bertolameu, etorri eta hor borroka hortan sartzea nik uste dut, oso kontutan hartzekoa dela. Zailkatze estropada beraz horrelaxe. Ibaika bandera irabazi du, gaur azkarrena izan da, 7 puntu, bigarren San Juan, 6 puntu,
Gero Zumaia izan dugu, baina Zumaia ez dago zerrenda honetan, txartelaren jabe delako, jarraian Meira, 5 puntu Meirarentzat, eta momentuz txartelik gabe geratuko lirateke, baina bihar dute aukera, ez dago ezer, erabakita oraindik, Orillo, Getaria Zarautz, Cabo da Cruz eta Santoña. Hau lehen jardunaldia da, bihar, bigarren jardunaldia, beste zelkatze estropada bat, eta oso ezberdina Donostian, Kontxako uretan, Ibon. Hori da, ez dauka zerrikusirik. Hemen aritu, gaurko baldintzetan, ur leunetan, korronteak eta bai, baina ondoko itxasori gabe, edo bihar Donostian aritu, hanpagak, olatuak, popareak, brankak, denak izango ditugu, eta bihar, ez zait iruditzen, gaur bezain denbora justuan, sartuko direla 6 ontziak. Santoña, nabarmen, atzerago baita. Ederki ba, zorionik beroena, Ibaikakoei eta orain buru belarri sartu beharko gara, gizonezkoen estropadarekin, bien bitartean, hemen da ferria, traineruak beti horrelako estropadaren mutan, Bartzelonan ere gertatu zen, ez da, traineru txikiak ikusi, hor erdi galduta, portu inguruan eta itxaso zabalean oraindik gehiago, eta horrelako ontzi bikainak portura sartzen ikustea ere, benetan kontraste zoragarria da, Ibon. Hori da, eta horrek berak ematen du askotan traineruaren benetazko neurria, Askotan traineruari intxaurra zala deitzen diogu, eta begira zer den traineru bat, aurretik eramango luke, ontzi zarrorrek, ferri zarrorrek, traineru bat. Batere sentitu ere egin gabe. Emakumeen lehiako estropadarik oirudirik onenak, estropadako momenturik aipagarrienak hortxe dituzue begibistan, eta horretxekin emango diogu amaiera, orain arteko lehiari. Marina de Cudello 5. Bandera beraz, emakumeen mailan, Ibaikak irabazi du, orain San Miguel ligaren txanda, eta hor aipatutako ferria, Cap Finisterre izenekoa, orantxe Santanderrera iristen ari dena. Egia zan paraje bikaina da hau, Kantabriako hiriburua toki zoragarria da, hondartza ederrekin, eta Pedreñalde hau ere naturak benetan ongi tratatutako herria. Bai, orain etxeak eta ikusi ditugu hor, baina nik uste dut alderdi hau, Pedreñaldea, hau Somo eta bar, bisitan eta etortzeko. Nahiko toki salbaia, orain gainera, hemen Pedreña inguru hau eta benetan gozagarria. Bueno, jaun Andreok, San Miguel ligaren txanda orain, eta San Miguel ligari dagokionez, esan dezagun, hauxe dela 4. jardunaldia. Gaur 9. Marina de Cudello bandera izango da hemen jokoan, Dinasol saria ere hemen jokoan izango da, Pedreñako uretan, eta San Miguel ligak orain artean ekarri duena, errepasatu beharko dugu, sailkapenean, Orillo dugu zerrendaburu, liderra, 35 puntu ditu Orillok, 2 bandera irabazita gainera orain arte ligan. Hondarribiak 28 puntu, Kaikuk ere 28, Tiranek 22, eta 4 hauek gaur ohorezko txandan arituko dira. Gogoratu, larun batetako txandak sailkapen nagusiaren arabera antolatutakoak direla. 5. San Juan da, Zierbena, Cabo eta Astillero izango dira, bera aurkariak 2. txandan, eta sailkapeneko azken 4ak ditugu orain estreineko lehia honetan lehen txandan. Portugalete, San Pedro, Pedreña eta Urdaibai. Urdaibaik badakizue, 85 puntuko zigorrarekin ekin ziola denboraldiari, Esterker Altok disiplina epaileak zigor hori ezarri zien. Urdaibai auzia 2010 hasitakoa da, falta larritzat hartu zuten, eta horregaitik dago sailkapenaren zuloan naiz eta maila ona ematen ari den, oso ona, eta bandera bat irabazia duen Salsamendiren taldeak. Erne Astearda eta txanda bandera txuria epaimaitik, listos! Eta uretako epailaren esku orain irtera. Oraintxe, Prest, egoki dira 4 traineru. Toka! Pedreña dago, atzera xago, oraintxe. Bai, bidali dituzte balanera. ¡Y acaba! ¡Ahí va! ¡Y largo! Ea, 10 segundu. Momentuz Urdaibairen branka aurretik, segundu bat beste 3 trainerue.
ea Portu nola erantzuten duen gaur. Orain arte benetan emaila kaskarra eman dute eta denboraldi hasiera honetan. 20. segundua pasada irtera balekoa, etxeko trainerua jadanik Pedreña 2 segunduko atzerapenarekin Ibon. Bai, bueno, hori orain arteko rendimentu eta ikusita ez genuke, harrigarritzat joko, izan ere, San Pedro oso ondo ateratzen da, eta gero Urdaibai eta Portu, gainetik dauden taldeak bai dira nabarmen. 44 palan Portugalek. Hortxe dira Portugaleteko gizonak, gaur zirteo zarte asmatu beharrean dira, eta gaur ere Portularrume kanpoan utzi du Josean Olaskoaga Izperro. Hori da, ez propioetatik, Mikel Portularrume, Pedro Laza, Patiño eta Manuel utzi ditu, eta begira Urdaibaik dagoeneko Franka erakutsi du. Garbi Urdaibai aurretik, San Pedro hasiera honetan txukun, Portu 2 segundura, Pedreña Laura, hemen Bou Bizkaia trainerua, Aranberri patroilanetan, eta Salzamendik gaur lau titular peto, kanpoan utzi ditu Ibon. Hori da, normalean kanpotik eta begiratzen dugunontzat, barruan doazen mutilak. Hankekoa Miguel Ángel Ruiz, deneko Panoren beke beste baborra, eta estriborrean Oskar Biudez, eta Iker Zabala estropaia guztiak jokatzen dituen. Arraunketa zabaltzen oraintxe, Urdaibai 38 palan. Urdaibai estropadaren buruak. 2 segundu orain San Pedro eta Portugaleteri, Pedreña bostera. San Pedro gaur ere, irtera politia San Pedro, oso ondo ateratzen nahi dira. Eta San Pedrori dagokionez, aurreko estropadetako emaitzak hainonak ez, eta tentsio puntu bat bai, keska, ez bakarrik Ego Itxaspe entrenatzaileak, baita ere Arraun elkarteak, eta ea gaur nola erantzuten duten. Aipagarria, Mendizabal barruan dela berriro. Hori da, pasaden astean, Carlos Mendizabal, hor taldeko indartsunetako batetzen izan, eta nik uste dut, gaur hor da, eta horrek ere punto bat emango dira. Eta ikusten ari garena San Pedron, hankekoak egonkortzen ari dira horre, atzeko laurak, Osa eta Azurmendianketik, eta Intxauspe eta Inigo Loiz kontranketik. Eta hemen Pedreña gaur zerbait egin beharko du asmatu beharko dute, orain artean liga gora berez betetakoa, ontziak ura hartu eta estropada utzi Bartzelonan, gero Fabrizio aurrekalaria lan erditan uretara junda beste estropada bat kareletik bota, entrenatzailea Mantilak esan digu ea gaur zer gertatzen den. Motivazioz eta hobeto omen daude esan du, baina estropadarik txarrena pasaden igandeko izan omentzen, aitzarakiarik ez baitzuten izan, eta oso urrutik geratu zirelako. Eta Mantila aipatu dugu, eta berarekin hitz egin dugu, gaurko estropadaren atarian, antxe, Arraun elkartean, lankideok, pres baldin badira, Pedreñako entrenatzailearen hitzak, hauxe izan daiteke momenturik egokiena. Bueno, geroxeago izan beharko da, momentuz dirudienez ez ditugu preste Mantilla jaunarekin grabatutako hitzoiek. Bermeotarrak aurretik, San Pedro eta Portugalete 2-3 segundura, Pedreña espero ziteken bezala atzeratuta 10 segundura, ea orain Mantilla jaunaren hitzak entzuteko moduan garen. Bastante más motivación de lo que parece esperar después de las dos primeras regatas, que lo hemos hecho muy mal, incluso el domingo también fue una regata muy mala. Los otros 2 días un poquitín más de mala suerte que mala regata, porque en Barcelona ni siquiera nos dio tiempo a participar y el sábado en la segunda Ciudad perdimos al patrón y bueno, pues, dentro de lo que cabe bastante motivada la gente, pues remar el pueblo y es un plus para ellos. Erantzukizun handia dute, herrian, traineru berriarekin, traineru ezberdinarekin, apustu latzak egin zituzten eta momentuz gauzak ez dira ongi atera, baina hor sustraiko benetazko arazoa da kuadrilaren maila apala. Eta demoraldi aurretik denok, Arraun mundua jarraitzen dugun denok, geure zelkapenean, 12. tokian Pedreñaren izena jarria genuen. Hori da, 12. tokian, eta pixka bat jotzen genuen beste urte batzutan, Laredo eta Arkotek 12. postu horretan hitza ez dago, baina arrastaka ibili dira, eta horren bildurra Pedreñarentzat. 4:49 Urdaiberentzat, Portugaletek 4:51, San Pedro 4:52, orantxe dator Pedreña, hortxe dira Borja Gomezen agindutara, 5-0-2, 13 segunduko atzerapenarekin, eta maniobra ostean, Urdaibeik Portugaleteri bai, segundu bakarra, eta San Pedro Laura.
badirudi gaurko Portugalete gehiago hurbiltzen dela maila teoriko horretara. Demoraldi aurreko kinielak aipatu ditugu eta demoraldi aurrean denok espero genuen Portugalete beste arraun elkarte handi horien gandik hurbilago ibiliko zela. Zan ere kuadrilla hartu, banan hor doazen mutilak eta hori horrezko txandan edo goikoekin borrokan aritzeko moduko taldea da. Gaur esate baterako hemen dagoen eguraldi leunarekin Urdaibai eta Portugalete alkarren ondoan. Kuadrilla horrek joan beharra dauka Urdaibairen ondoan. Urdaibaik Portugaleteri hasieran kendu dizkio, segundo bat, 2 segundo eta momentuz aguantatzen ari da. Eta bestetik esan, San Pedrok ere ziabogan nik uste dut 2 segundu galdu dituela. San Pedro momentuz ia beste abiaduran doa, ea noiz arte eusteko gauza den goiko biek. Ona izango litzateke San Pedrotarrentzat estutu hauek markatzen duten erritmoa zinez baita gogorra eta hori oso nahi izango dara San Pedrotarrentzat. Eta begira hauen arraunketa, Mikel? Bate batean, pizkarrak nola jotzen duten bate batera. Bate batera. Ontzi bateko errenta, Bermeotarre. Goazen une batez, Bou Bizkaia ontzira. Eta bi! Ahora! Marka! Bi! Marka! Iru! Lau! Bost! Hemen olaturik ez dagoela, baina gaur ere korka, olatu ezke, zerbait antzeman dio, mutil honek. Calisto Presmanes, etxekoen ordezkaria daukagumen. Muy buenas tardes, Calisto. Hola, buenas tardes. ¿Por decir algo quizás? Sí, bueno, porque el equipo no está saliendo lo que pensábamos en un principio que iba a salir. Bueno, después del comienzo que hemos tenido, pues bueno, lo estamos un poquitín pagando ahora y la gente, los remeros están con un poco de desconfianza y bueno, a ver si podemos centrarnos un poco y subir un poco para arriba. ¿Cómo os han llevado estas semanas desde el inicio de la Liga San Miguel en cuanto a ánimos, me refiero? Pues bueno, les hemos estado intentando animar, pero bueno, ya sabíamos desde un principio que íbamos a estar ahí sufriendo, pero bueno, encima con este comienzo, pues estas semanas prácticamente hemos estado animando un poquitín a los remeros, ¿no? Calisto, pues muchísima suerte y fuerza. Vale, gracias. Inork ez dio ukatuko Kalistori herri honetako arraun elkartearen alde egindako lana. Momentu honetan eta momentu txarretan, Ibon. Beti hor aurpegi ematen. Gizon honek zerbait baldin badu, beti aurpegi ematen duela, Kalisto. Hori ez dio inork ukatuko. Hor dira, Garmaren agindutara Portugaletekoa. Estrofa ederra ikusten ari gara, Jaun Andreo. ETB kasaten bidez gaur, ETB baten turra maitu eta gero lehen katera joango gara. Urdaibai aurretik, Portugalete laura. San Pedro Seira Pedreña 21 batera. Beste segundo bat, handi Urdaibai, Portu eta San Pedro hori. Ea bigarren ziagoara nola aurkezten diren, eta Portu San Pedro aurrekoari segundoren bateo beste kentzeko gauza diren. 5 segundu, Bermeoren errenta poliki segundoak hortxe sartzen. 4 titular falta dira, baina hala ere Salzamen diren kuadrilla aurretik da. Gehiago da Garbi, gaur helburu polit bat ere badute. Euskal kulturak, Euskal Herriak gizon garrantzitsu bat galdu du gaur. Nestor Pasterretxea joan zaigu, 80 urte zituela hilda eskulturgile eta artista handia Bermeon jaioa, eta Bermeotarrek eskaintza ederra egiteko aukera badute gaur hemen Kantabriako uretan. Hondarribin bizi zen gainera eta badu lotura baita ere Hondarribiko herriarekin, eta haientzat ere izan daiteke gaur omenaldi bat egiteko eguna proposa. Bezarka da handi bat hemendik, bere familiari artista handi bat izan da, eta Nestor Pasterretxea. Lau estropadetan lehenbiziko aldiz, estribo rankean, Toni Montenegro jarri pasaren urtean eta hor titularra izan zena. 6 segundu, bat bestearen atzetik, eta orain Portu eta San Pedroren artean segundu bakarra estropada dago hor bigarren posturako. Hor doaz aurretik Bermeotarra. Gorkari tankera hartzen diot, gaur gozatzen ari dela. Ahotxean ez dakit, Ia Zuleika, balantzaren. Kuere bai, gozatzen ari gara. Audio ederrakin estropada polita, bestera bateko estropada. Begira, badoa, sesio. 9:47 lan erditan. Hor da Urdaibai. Portuk ere balekoa. San Pedro ere bai, orain atera behar du San Pedro, 9:54 Portugalete eta San Pedro, ea irteera. A 5 de Urdaibai, azpitik Garmak, mutilak animatzeko.
Gezurretan, gure ere. Bueno, ez du, oso ez du rondia esan. Igual. 2 segundo. Pedreña orain, 26 segunduko atzerapenarekin. Erne orain begiratatua, Urdaibaik San Pedrori 8, Portugaleteri 9. Seinale oso ona da, Urdaibai San Pedrori eta Portugaleteri, segundoak banaka sartzen ari dela. Minutu erditik, 40 segundo atero hortzen ari zei San Pedrori eta Portugaleteri. Horrek esan nahi du Urdaibai serio ari dela, oso serio ere. Besteak ere bai, baina momentuz gehiago da, eta nagusitasun hori erakusten ari da Urdaibai. Pedreñari buruz ere esango dugu, lan erditan 26 segunduko atzerapena, minutuaren bueltan ibiliko da, eta argi dago urruti daude. Urruti. Egoerari buelta ematea ezinezkoa izango da Kantabria dagoetzen. Seguir acabando! Lautik lau estropa, benetan azkena. Azken mutil horien azalean egon. Horra Portugaletera. Horra izperro, Debatero! Hogei urte, aurten Josanek arraunean hasi zenetik. Errez esaten da. Errez esaten da, Gorputzak ere aguantatu egin behar du, Gerriak eta horri zarran, beste hau, itziartarra. Horikoa, banaka hartuta. Hor galdiz, aurrean kontrankean kaikun ari dutakoa. Ale ederrak, kirolari puska handia. Bai, Agirre Gomez Kota, ia San Pedroko hankekoa. Eta argi, San Pedro... ¡Vamos, equipo! San Pedro lanian ari da gaur. Bai. Eta 2 segundo gandizki Urdaibairi, ¡Acabar! Hor Bermeotarrak, Aranberriren agindutara, goazen berriro Bou Bizkaia ontzira. ¡No pares ataque, Charlie! Directo y atrás. Directo y final. Horas por estirón. ¡Levanta! ¡Ay! ¡Acabar! Aranberriren oiuak, 7 segundo Urdaibaik San Pedrori, Portugalete sufritzen, 10 segundura, Pedreña minutu erdira. Bermeotarren ordezkariarekin gaude, Agustin Aranbururekin hain justu ere. Muy buenas tardes. Arratsaldeon. Arrastion, bai. Urdaibai, como no podía ser de otra manera, va primera en esta tanda. ¿Qué se espera para la regata de hoy? Lo que toca todos los sábados, hacer una contrarreloj y a esperar a ver lo que hacen los demás. Por cierto, que hemos sabido que la jueza del ACT, Esther Queralto, ha puesto una sanción a Salsamendi de 800 euros. ¿La vais a recurrir? Eso no opinamos. No opináis. Bueno, ¿cómo estás viendo la regata de hoy? ¿Cómo estás viendo a los chicos? Habéis conseguido una bandera, 2 magníficos segundos puestos. Hombre, los chicos están bien, están como el otro día, con ganas y a esperar. Como aquí remamos 12, pues a ver lo que pasa. De momento, vamos adelante. Hemos visto que algunos chicos han quedado fuera, Neko Van Jorenbeke, por ejemplo, unos cambios, quizás descanso para la jornada de mañana. No, se han quitado los que más peso tienen. Se han metido más ligeros y mañana en Donosti yo me imagino que remarán. Bueno, pues mucha suerte y eskerrik asko. Venga. Aranburu jaunaren azalpenak, Bermeo hortxari da estropada ederra egiten. 8 segundu, estropada aurretik arraunari batzukin hitz egin eta azalpen hori eman digute, ontzia pixkat arindu, rotazioak egin. Salsamendik badu esperientzi ikaragarria eta helburu zehatzak denboraldiari begira. Iaz ere Jone Goritxe egin zuen, mutilak eta estropada ia asko eman guztiei, eta izan ere liga batean horixe behar baita. Eta Mikel hor geziak ikusten ditugu, estriborretik sartzen dira, eta aurreko audioan gorka entzuten genuen, olaz por estribor, esan du, Haizea gorti gotzen du, eta haize olatuak ere, tartekan bezta baino gehiago, askotan olako ere muetan, olatua ere, lau egonagatik ez da beti berdina izaten, eta patroiaren lana horixe izaten da. Estriborreko mutilei abisatu kasu honetan, paladearik ez jotzeko ateratzen, garbi ateratzeko palada. Estropadere monetako bereizitasuna hauxe da. Haizearen eragina, haize olatua, Bermeotarrak ongiari dira. 8 segundu, baina San Pedro eta Porturen artekoa ez dago erabakita. 2 segunduko tartea dago hauen artean, eta hori oraindik ez da erabaki hori. Hori da, eta bigarren luze honetan, esate baterako Urdaibaik, San Pedro hori, ez dio segunduri jan, Horrek esan nahi du, San Pedroren kruzero abiadura oso ona dela. Portugaletek galdu du, 8. eta 11. minutu, 3 minutu txoro izan ditu, eta orduntxe galdu du. Argi ziaboak, lehen San Pedroak hemen utxe egin du nire iritziz.
Ea ba orai. Urdaibaik oso balekoa. 14 eta 59 bermeotarrentza. San Pedro que bai. San Pedro, 7 segundo gehiago, 15-06. Eta Garma eta bere mutilek portukoek, traineru bateko atzerapenarekin, 15-0 Urruti oraindik etxeko trainerua, Cantabria trainerua. Gaur ere esan digun Mantinak berarekin solasean ari ginela. Ez dakizuen nolako testak egin ditugun. Segi laburretan, 5 minututan eta iaz baino marka hobeagoak. Baina gero, lehiaketa hasten denean ontzia, estabil. Estabil, hori garbi dago, estabilela. Eta lehen esan duguna, honek itxura guztia dauka barkatu, garai bateko Laredo, badakigu nola ibili zen urte hartan, gogoratzen sortu izan zen, atzetik estropada guztietan 12. eta itxura horitxe dauka. Eta orain, ikusgai dagoena, Urdaibaik aukera du, babor edo estribor jotzeko, ea zer erabakitzen duen. Estropadaren moa esan digute oso zehatza dela gaurkoa, ez dagoela kale artean, ez da metro bateko diferentzia. Dena zuzen eta egoki, balizak txukun ipinita. Hori da, okerrez bandimanago, itxasgora 22 da, hemen, ura igotzen ari denean azkeneko honetan ia indarri gabe igotzen du, buelta ematen duen korrientea bai, orduan indarra hartuko du korrienteak. Gezien bidez berriro, hortxe duzu aizearen eragina eta San Pedro tartea lortu du porturen aurretik. Aurrera, San Pedro taren ordezkariarekin, Sara. Bai, Jose Manuel Oiarbide jaunarekin nago hemen, gaur bigarren momentuz txanda honetan, baina sailkapen nagusiari begira, zer gertatzen ari zaio Libiari? Bueno, ikusi ez zute, Galizin oso gaizkibili ginen, Barcelona gaizkibili ginen, bueno, aber ondo rekuperatzen duen algo. Ikusten duguna, Urdaibai oso fuerte dago, eta 8 segundo hauaz, eta uste dut hola bukatu batxe firmatuko nuke. Aurreko Galiziako estropadak jokatuta eta ikusita, nola ekiten zaio 4. jardunaldi honi? Bueno, bukatu da eta hau berria da, osea, que hori da. Astu eta bain berriro hatzi. Mutilak ondo ikusten nahi iza, gaur? Bai, mutilak ondo eta, bueno, animatuta zauden, osea, Galizikoa pasatu da, Barcelonakoa pasatu da, eta gaur beste estropada da, osea, que... Oiarbide jauna, eskerrik asko. Zuri, agur. Pozik da San Pedrotaren ordezkaria. San Pedro zailkapenean 10. da. Pentsatu Urdaibai beti gora etorriko dela zigorra ondia izan arren, pentsa daiteke hor San Pedro gaur puntu bat jaten badio Portugaleteri, presioa sartuko diola, presio handia igon. Bai, eta Portugaleteri horrela bukatuz gero, bueno, lehenbiziko txanda honetan, bakarra utziko luke. Atzera. Eta San Pedro, bigarren estropada erdi honetan, Urdaibairen abiaduran doa. Bigarren ziabuan, 7 segundo zituen galduak, Urdaibairekin orain zortzi. Ondoko kaleetatik joan da, gainera. Guazen batxampak, jarraitzera orain bermeotarrekin lehenengo. Sube! Sigue! Sigue! ¡Final! ¡Final! ¡Sigue una 9! ¡Au! ¡Un minuto! ¡Sagi! Oiu Garbia, 18:35, minutu bat gehiago. Guazen neurrengo protagonistarekin, Sara. Hementxe gaude Carlos Beraskorekin, jarrierako Portugaletekoen ordezkariarekin, arrastion. Arrastion, bai. Beno, Galiziako ibilbide hori ez zen oso ona izan, ez da? Ez da izan ona, eta Bartzelonan bez, baina, bueno, guk ilusioa daukagu poliki hobetzeko. Beti esatot, ez da, alako estropadak jokatuta agian animoak ez daude behar bezala, eta nola moldatu zarete aste honetan mutilei behar bezala animatzeko? Mutilak lana egiten dute oso ondo, astea izan da gainera nahiko ona, eta bueno, etorri gara beste modukoan, ja poliki ja gure eremuetan hobeto egiteko. Beno, sorte hon eta ikusi estropada bukaera. Ni esker, arte. Lanak ditu Portugaletek, Urdaibai estropada egiten ari da. Estropada ederra eta begira nola etorri diren Ibon, 0 kalera. Hori da, Jonek eta Angel Larreneak ederki izagutzen dute, horren korronteri gutxien honi uste dut arratsaldean gaur izango dela, eta hemen kanala lehenbiziko bigarren kaletidoa, eta ez dakit, ur gehiagoren bilenak azo, batek edaki hemen. Baina nagusi, Urdaibai nagusi. Iru, sigue! Lau, sigue! Urdaibai, orantxe, 19 eta 53.
¡Salgo! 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 Garbi, bigarren San Pedro, 8 segundu gehiago, 20-0-2. Portugaleterentzat bukatu da lana, 20-0-9. ¡Ya saca mano! Eta guazen orain azken metroak egitera, etxeko traineruarekin, Pedreñarekin. Hay que pasar meta, Hau zeinek ulertu behar du. Begira Salsamendik zer egin duen, eta begira zertan ari den Pedreña. ¡Usa el cuerpo! ¡Usa el cuerpo, que recito! Eta bertako beste aldera jo dute. ¡Ahí va que se acaba! Pasamos al va. Pasamos el va. Edu, vamos. Pedreña! ¡Sigue! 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 Bai! ¡Sigue! Cantabria traineruak ere amaitu ditu lanak 20-56. Eta hemengo arraunzale finek txaloak etxeko traineruari. Hor dauden mutil asko eta asko, beste Pedreña batean, beste maila bateko Pedreñan aritutakoa dira, eta batzuk arrauna usteko tentazio galantekin ibiliko ziren, da oraindik hor daude, beste batzuk orain etorri ere bai, badakite sufritzeko urtea dela, baina hor ari dira lanean. Txaloa behintzat merezi dute, garbi dago. Urdaibeirena da erreferentzia, 19-53, San Pedroko 20-0-2, Portugaletek 20-0-9, Pedreñak 20-56. Urdaibei txanda honetako garaile izatea pronostikoetan zegoen. San Pedro nolabait sorpresatzat edo hartu behar dugu, Portugaleteren aurretik ongi sartu delako, eta Pedreñarena ere espero genuen. Beraz, hemendik atera beharreko ondorioa, nolabait Portugaleteren demoraldi hasiera, kaskar hori berriz ere konfirmatu egin dela Ibon. Hori da, laugarren estropada, leunean, Portugaletek, printzipioz, deno San Pedroren aurretik eta joango genuen, baina gogoan dut, igandean, Bueun, San Pedro eta Portugaleteren artean, Portugaleteren alde, 2 segundoko alde izan zela, eta alde horretatik, San Pedro eta Portu borrokan izan ziren igandean, eta gaur ere bar. Niretzako, hemen deigarriena da, San Pedro, Urdaibairengandik oso hurbil edo nahiko hurbil egon dela eta 8 segundura bukatu duela. Bigarren ziagoan 7 segundura zen, bukaeraen 8, eta horrek esan nahi duena, San Pedro ikeragarri ibili dela, eta norbaite pentsalezake, banderari begira Urdaibaik San Pedrori 8 segundo bakarrik, hor utziko dugu, eta bukaeran guztia ikusita gero ondorioak aterako ditugu. Hemen ari gara ikusten, Pedreñakoen lanaren amaiera, eta nagusitasun osoa gaur Bou Bizkaia traineruarena. 4 titular kanpoan utzi ditu entrenatzaileak, ontzia arintzeko, rotazioak egiteko, mutilei estropadak behar bezala banatzeko, Salsamendiren mutilek markaturiko erreferentzia hor da, 19-53, San Pedroko 20-0-2, Portugaletek 20-0-9, eta Pedreñak 20-56. Arraularia baino lasaiago doa, piragua sale hau. Ibon? Bai, lasai esko do hori. Kamara eta guzti. Begira horri ikusten da, garbi orentxe marea punta, itxasgora. Tamen problema izaten da, itxasgora denean, marea biziak direnean, urak buelta ematen duenean, lehenbiziko 2 ordutan korronteak ikeragarrizko indarra ordun txagazten du, eta ni 2., 3. txandako prestatzailea banitz, derrepente jarriko nitzake, orain nabe dauden bezala, salidea emateko ondo pronto. Eta bestetik, esan dezagun, onerako zein txarrerako, korronteak gehien jotzen duen kaleak, lehenbizikoa, eta 2. direla. Estilero orain txezartzen. Hortxe ari dira beraz arraunlariak prestatzen. Turrean oraindik azken maldetan dira, aurrekoak eta minutu batzuk behintzat, hemen ETV kasetan jarraituko dugu, gero txandau jokoan dela, kate aldaketa, ETV batera pasatuko gara, txirrendulariek haien lanak amaitu eta gero. Lehen kaletik Astillero, 2. San Juan, 3. Zierbena, 4. Kabo, bandera txuria eta emaitik, erne. Bandera gorria, bai! Abiatu dira Jaun Andreo.
Astilero atzerago. Tosta bateo atzerago, Lauak gogorrari dira zirako txampan. San Juan Branka aurretik sartuta. 18, 19, 20, irtera baliozkoa da beraz. Hemen txedira Jaun Andreok. Arraunlaria. Azpiti Jimeno entzuten dugu, indar galantarekin. Jarraitzeko esanez, seguimos así. Honek horrek esan nahi du, erritmo honetan, minutu terdira arte luzatuko duela. San Jose Amabigarrenarekin, Jose Luis Cruzes prestatzaile, eta Iker Jimeno patroilanetan. Ohiko taldea, aparteko aldaketarik egin gabe, eta Garru gaur ere, aldaketak zentzu handiz eta eginez, rotazioak, bi aldaketa, Angel Gomez, eta Carlos Diez, da Mutil Arinak, haiekin ari da jokatzen, Mutil Bizkarrezurra mantendu. Angel Gomez, Pedreñako arraunlari eta entrenatzaile izan dako urte askotan, behar bada min pixka bat izango du, gaur ez delako hemen aritu. Baina entrenatzaile izan dako adabera eta badaki entrenatzaile batek nolako ardura duen, eta nolako erabakiak hartu behar ditu. Eta normalki olako liga batean gainera beste faktore bada, edadean aurrean doazenak ere, gehiago kontu egiten direla. Horra San Juan darra. Horma Zabalen agindutara, patroi veteranoa, esperientzia duna, maila ona ematen ari dena, hasiera honetan Joseba Fernandezen kuadrilla horretan, Ibon. Hori da, Josebak bere ibilbidea osoan bezala beti aldaketa egintzalea da, gauzak ikusteko eta gaur ere egin ditu, ezta? Joseba bera bigarren tostatik hirugarren gora pasada, lehi barrekarri du kontrankera eta estriborrean, horre ere dantza handia dabilki, gaur urko kortajarena sartu du, esate batera. Astillero, lehen kaletik aurretik errenta hartuta, eta benetan errenta dotorea. Zierbenari 3-4, San Juani 4, Kabori 5. Hemen Zierbenaren aurkezpera Zunzunegi prestatzaile, liga hasiera paregabea egin dute, zelkapenean 6. tokian dira, eta igo berriak direla kontuan hartuz, hori bada zerbait. Lan handia egin dute itxura denez hauek neguan eta udaberrian, eta horren fruitua bildu dute hasiera honetan. Eta gaur, aipagarria aurrekalaria norden, ez da, Ibon? Hori da. Txirrindulari profesional hoia, Eladio Sánchez. Urte batzuk egin ditu Zierbenan, eta Azunzuk gaur baborra mantendu egin du, eta estriborrean ere aldaketa bat egin du, Ricardo Lamadri atera du, Asier Alonso sartuta, eta Larruzkain aurrekalaria eta etxeko arrobiko arraunlaria atera egin. Eta hemen Cabo da Cruzen aurkezpena, Gustavo Vázquez prestatzaile, eta Alfonso Díaz patroilanetan, eta nolabait aldaketa batzuk ontziaren aurrekaldean, eta klasiko denak bestalde ongi kokatuak hortxe dituzue, Ankekoa Lojo, Luis Manuel González beste bandan, ababorren, baina atzetik, Bai hori ez, nioen Kaboren inguruan atzeko 7 mutil mantendu egin dituela eta Gustavo Vázquez entrenatzaileak beste entrenatzaile asko bezala aurreko jendea espaldekoak eta postekoak eta horiek aldatu dituela. Eta argi, Astillero badoa lehenbiziko luze honetan, Portuk ere lehenbiziko luze hona egin du eta hori behintzat vigilatu beharrekoa. Joanekoan, lehenbiziko kale hortatik, momentuz, bi treneru ondo joan dira. Hor utziko du. Ea labur-labur Zunzunegi jaunaren hitzak sartzeko moduan garen, Zierbenako entrenatzaile eta arraunlariaren hitzak, Astillero buruan da, Zierbena 5 segundura, gero San Juan eta Cabo 6. Pues que las cosas vayan un poco como la semana pasada, en la línea esa de seguir mejorando poco a poco y que no haya muchas sorpresas con el campo, ni cambios de viento, ni nada. O sea, que haya la máxima igualdad posible y después que se demuestre en el agua lo que tiene cada uno. Uretan ari da lanean Zierbena, uretan liga hasiera honetan dotore eta indartsu. Astillero Jaun Andreok oso luze ederra egin eta orain hemen da maniobra prestatzen. 4:49 Bermeotarren kronoa, Astillerok 4:47 antzematen da, hauek Maria betean, 5:22 itxas gora, baldintzetan gora bera bai txanda batetik bestera, ez da gordu da hondiri.
Hala ematen du, Mikel. Olako ikusita, hala ematen du orain korronte gutxiago, ote da, orain eman beharko luke, buelta urak, Bueno, joan etorri egin, eta ea, baina hemen estropadere honetan asko antzematen da hori. Haizea ere, orain pixka bate behetik, eta Astilleroren denbora 4:47 Urdaibirena baino 2 segundu hobeagoa, Zierbenak 4:52, Kabok 4:52, San Juanek 4:53, eta orain San Juan 10 segunduko atzerapenarekin gehiago sufritzen ibon. Hori da, buruarekiko, batarte desente galduta, eta kontuan izanik gainera, Astillero eta San Juan ondoko kaleetatik doazela. Nik uste dut orain jarraitu beharrekoa honakoa dela. Astillerok goranzkoan tarte handia zabaldu du. Ea, orain goranzkoan tarte hori zabaltzen jarraitzen duen, edo korrontaren gauza izan den, edo eragin hori izan duen. Astillerok Zierbenari 7, Kabori 7, San Juani 10, aurrera zara. Hementxe daukagu Emilio Collantes, Astillerokoen ordezkaria. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Vaya comienzo de regata, ¿verdad? En el primer puesto, en la primera ciaboga, de hecho, mejorando el tiempo de Urdaibai. Sí, el primer largo ha sido muy bueno, se nota que está la plea ahora, yo creo que calma un poquitín el viento y hemos hecho un buen largo. ¿Qué te parece el campo de regateo de hoy, de tus convecinos? Bueno, yo creo que hoy pocas diferencias hay. La 2 no la quería nadie, nos ha tocado la 1, que no creo que tenga mucha influencia. ¿Qué tal fueron las regatas de Barcelona y de Galicia? Bueno, pues los chavales hicieron muy buenas regatas, lo que pasa que no nos acompañó las tandas. Nos tocó con más viento, peores calles, la de San Senjo, la calle 3 y 4 era muy difícil, las vueltas, pero bueno, vamos a ver si hoy hay más suerte. Gracias, suerte. Venga, muchas gracias. Euskal Telebistako lehenkatearekin ere bat egin dugu agur bero bat ikusentzule guztioi, gaur Kantabrian gara, Marina de Cudello banderaren 9. edizioa gizonezkoen mailan San Miguel Ligaren 4. jardunaldia urten, eta lehen txandan gizonezkoen mailan Urdaibaik markatu du kronorik onena 19, eta 53ko denbora, gero San Pedro, Portugalete eta Pedreña zelkatu dira. Orain bigarren txandarekin ari gara, bigarren luzean, estropadaren buruan Astillero, Zierbena 5 segundura, Kabo 6ra, San Juan 9ra. San Juan lanean ari diren ontzien artean, zailkapenean puntu gehien duena da, 5. tokian dira zailkapen nagusian, baina hemen estropada guztiak ezberdina dira, eta gaurko honetan San Juan darrak bigarren kale horretatik sufritzen ari dira. Eta orain artean txirrindularitza jarraitzen jardun zareten ontzat, albistea baita ere, gaur emakumeen leia izan dugula baita ere, eta Ibaikak irabazi duela hemen Marina de Cudello bandera, eta San Juan bigarren, Zumaia 3, gero San Bertolameu, Orio, Getaria Zarautz, Kabo eta Santoña. Eta playoff tankeran jokatuko direnez asteburuko 2 estropadak emakumeentzat, Zumaia ondorengo estropadetan jokatzeko segurua da, egungo txapelduna delako, iaz nagusi zelako, eta beste 3 postuak lortzeko, orain favoritoak Ibaika, San Juan eta Meira dira. Eta hemen txanda honetan konparaketak egiten, Urdaibai, Astillero, Astillero, Urdaibai. Honek esan nahi du, Urdaibai estropada ona egin duela eta lehen txanda irabazi duela, baina ez dagoela horrelako tarterik, txanda honetan, itxasgora 5 eta 22 minututan izan denez, ematen du baldintza, hobeagoak dituztela lanerako. Ondorio hori jakina estropada bukatuta gero, aterako dugu, orduan datu zehatzekin, baina momentuz behintzat, Astillero aprobetxatzen ari da bere momentua eta bere aukera txanda honetan ibon. Bai, hori da, baina lehenbiziko luzean tartez handia zabaldu ditu Astillerok, eta orain barruraka sufritzen ari da, eta nik uste dut lehenbiziko kale honek horixe duela. Nik uste dut ura dagoeneko buelta emana izango da berantzazia, eta lehenbiziko kale honetatik joateko ondo, baina etortzeko nahikoa lan izango dut. Lan handiagoak, eta Zierbena eta Kabo gainera etorri zaizkie. Ea orain, hemen korronte tokiak lehenbiziko 2 kaleak dira, nik uste dut. Astillerok 9 eta 51,
eta argi dago diferentziak murriztu egin direla. Zierbenak 9:52, Kabok 9:54, hain zuzen lehen Portugaletek eta San Pedrok egindako denbora, San Juanek 9:58. Orainik asko falta da, Astillero eta Zierbena orain parean, berriro esango dugu Zierbenak nolako azken bi luze onak egin dituen denboraldi honetan orain arteko estropadetan, Ibon. Hori da, ea Zierbena orain goranzkoan, Astillero hori eusteko gauza den. Astillerok lehenbiziko luzean hasieratik puskatu du estropada. Ea Zierbena eta Kabo orain eusteko gauza diren, eta San Juanen inguruan esan, orain eutzi behar diola, 10 segundu atzetik eta ibili da, 7 ere jarri da, eta nik uste dut oraindik estropadan zar daitekela San Juan. Kabo hortxe daukate begi bistan, San Juaneko estriborre. Zar daiteke estropadan. Eta Astilleroren inguruan esan, txanda hori bazi nahi badu nik uste dut luzeago aprobetxatu behar duela, Eta eskatzen Ormazabal, San Juan darren patroia, San Juan 8 segundura da, Zierbena, Astillero eta Kabo 2 segunduko tartean dira, Ibon. Hemen estropada bizi-bizia dugu. Konparaketan Urdaibai lehen txandako irabazlea, Astillero baino 4 segundu bizkorrago. Astillero diot, Zierbenarekin berdinduri dualako, biak parean, eta Erne Kaborekin, Kabo ere estropada egiten ari da. Eta hain justu ere, Kaboko ordezkarekin gaude Mario Vidalekin hain zuzen ere. Buenas tardes, Mario. Hola, buenas tardes. Bueno, hasta el año pasado teníamos solo una embarcación gallega. Bienvenidos a esta máxima competición. Pues nosotros encantados de estar aquí. El año pasado, la verdad que era difícil que estuviéramos en el playoff, salió y ahora ya estamos en la pelea. Además con un proyecto de cantera, ¿verdad? Sí, sin duda. Nosotros desde hace muchos años nuestro éxito está basado en el trabajo de base con nuestra gente, vamos. ¿Qué me cuentas de las chicas? Bueno, esperamos hacerlo mejor, un poquito mejor, pero bueno, no salió, mañana otra oportunidad y vamos a ir a por ello. Pues mucha suerte y gracias. Gracias, venga. Nolako txanda ikusten ari garen. Jimeno, Zierbena parean Astillerorekin batera, eta Kabo 2 segundura. San Juan 9, argi dagoena da, San Juanek lan erditan basuela atzera pentsoa, Astillerorekin konparatuta 7 segundu, orain eusten ari dira, ez dute gehiago galdu, 2 segundu bakarrik. Ea errekuperatzeko gai diren, ezta? Porque borroka hortan doaz. Eta bestetik izan, Zierbenak eta Kabok nik uste dut badakitela, orain, hause dute unea Astillero eusten badiote, gero, korrontea, gutxio erazango diela eta orain eutsi behar diela. Irudi, ederrak ikusten ari gara gaurko honetan, barruko giro ederra ere bai, patroien eta arraunlarien oiuak gozatzen ari gara, eta hortxe dira, Euskal Telebistak demoraldi honi begira prestatutako berrikuntzak, hor barruan dugune kamaratxoa mugitzen dela eta aukera badagoela ontzi barruko jarraipen hori oraindik beste maila batean egiteko, eta haizea neurtzen ere saiatzen ari garela, une oro, eta nolabait horrek ontzian duen eragina ere gezi batzuen bidez saiatuko garela momentu garrantzitsu guztietan, hortxe ikusten ari zareten bezala. Jakin ezazuen nolako kontestoan ari diren lanean arraunlariak. Eta hau Santanderko bahia da, Pedreñako estropada eremua, hau estropada eremu xelebre eta gogorra da, eta Astillero eta Zierbena parean, Kabo 2 segundura, eta estropada ederra. Oraindikan lana dute, 5 minutu pasatxo. Bai. Eta Kabo ere, beti 3, baina estropadatik atera gabe. Honetxe segundo bat atzetik, traineru erdi bat bakarrik, atzetik, estropada ikusteko bikaina eta jokatzeko negargarri txarra. Eman, baborrera zen estriborrera begiratu, eta kontrarioa ezin gainetik endu. Orain, kanpo kalde horretan, Mikel, beti ere nahaztuxeago izaten da hemen baino. Hor, badia zabaldu egiten da, eta hemen lehenbiziko kale ondotik hor bada, Pedarni ondotik ateratzen den errekasto bat, eta horrek ere bere eragina izaten du. Eta gero, laugarren kale aldera, urak nolabait naziagoak, mugituagoak, hemen ontzi dantza handia dagoelako, ezta?
Handa beraz, Urdaibaik markaturiko erreferentzia 14:49, ea orain Astillerok 15-0-0, Zierbenak ere bai. Parean dira biak, Kabok 15-0-2, eta San Juan darrentzat 9 segunduko atzerapenarekin 15-10, San Juanek Portugaletek baino segundu bat gehiago estutu beharrean dira orain, Ormazabal eta beren mutilak. Hori da, eta kontuan izanik nabarmen, urak buelta eman du, bera hasi da, esate baterako Astillerok Urdaibaik baino azkarrago egin du, eta orain korrontea kontra izango dute, eta hori San Juani, kasu honetan Portugaleterekiko konparaketa horretan, kontrakoa egingo zaio. Hementxe gaude, Jose Manuel Ortiz, Zierbenakoen ordezkariarekin. Harrapatu dugu Vicente Carpinterorekin berba egiten. Arratsaldeon, te hemos pillado con Vicente hablando, ¿verdad? Sí, tratando de darle las referencias con la tanda anterior, pues que él ya está controlando la regata aquí y es otra parte que te preocupa porque te puede pasar tranquilamente cualquiera de los equipos. Por cierto, mejor patrón de momento, vaya comienzo de temporada para Zierbena. Bueno, Barcelona no fue lo nuestro, pero la verdad es que supimos remontar el primer día en San Censo y asegurarlo en Bueu. Entonces, a ver si hoy somos capaces de repetir hoy la jugada y bueno, para tener tranquilidad en la liga, ¿no? Pues a ver si así es, mucha suerte. Muchas gracias, muy amable. Urdaibai eta Astillero konparaketan pare-parean, Astillerok berriro 2 segundo hartu dizkio Zierbenari, Kabo Laura, San Juan 14, Jaun Andreo. Astillero ere borrokarako, Zierbena jarri zaio, horra aurretik, orain bere egintza da, tosta bateko aldea, gauza bat badakigu bentsa, Jimenok ez dutuko dituela. Dudari gabe. Astillero oso demoraldi erregularra egiten ari da, komentatuko dugu kalea, zegora berak, baina argi dago, momentu aprobetxatzen badakitela, eta San Juan 15 segunduko atzerapenarekin lanean, konparaketan hau zaindu behar dugu, Portugalete baino 2 segundu motelago une honetan. Eldo! ¡Oh! ¡Oh! ¡Su! Astillero eta Zierbenaren artean dago lehia. Kabo asko hurbildu da, berriro 2 segundu galdu ditu, berriz ere hortxe da, 3 hauetatik edozeinek irabaz dezaketxan. Orain kontuan hartu behar dugu bigarren luzean zer ikusi dugun. Eta orduan, bigarren luzean orain dela 10 minutu, handik, 3. eta 4. kaletik azkarrago etorri dira. Ea zer gertatzen den horrein. Segundu bateko tartean dira, Astillero, Zierbena eta Kabo. Igone Carrillo, San Juan darren ordezkariarekin gaude, arratsaldeon berriz ere. Kaixo, arratsaldeon. Beno, 5. tokian sailkapen nagusian mutilak, eta gaurkoan 4. txanda honetan okerren. Estropada kaskar xamarra egiten egia, baina, holakoak ere gertatzea. Estropada ere zen moduzkoa da. Nik egia esan gutxi daki horri buruz, baina esateute diferentzia daudela nik ez nizute zen. Biharko estropadari begira, indar berrituta seguru. Noski, estropada berri bat da, eta zerotik hasten denak, eta horra, por todas. Sorte hon ba. Eskerrik asko. Erne Kaborekin. Kabo 4. kale horretatik beste enparera heldu da eta Kabo Astillero eta Zierbena pare-parean. Sube dio Jimeno. Bai, baina nik uste dut orain Astillero kaleri txarrena duela. Urapera amana dago hemen eta begirak hau, ia 19 minutuan, 3. joan da, eta estropada buruan jarri da. Hor, kontua da, lehen kale horren mugimentua ikusita gero, hori jo joango dela, lehen kale horretatik, Ondarribi 2. Tiran 3. Kaiku 4. eta haien burua seguru lanean ari dela. Hori da, eta begira San Juanek, niretzako oso esanguratsua San Juanek zer erabaki duen. Zeharo baborrera jotzea, korronte horri iskin egiteko. Lehen biziko txandan, erabaki dutenen kontrakoa, Kabo buruan da. Hau da betiko Kabo baku. Ontzi langilea, ontzi gogorra, ontzi zaiatua. Kabo 2 segundu Zierbena eta Astillero hori. Hau da marka. Kabo da Cruz. Txanda irabazi nahian hemen. Irabazi egingo dute ganera. Bai, irabazi egingo dute ganera. Garbi dago abantaila.
3 segunduren bueltan izango da. Urdaibaik 19:53, hori ez dute hobetuko. Baina txanda, Kabok irabazi du. Zierbena bigarren, orain Astillero hirugarren, 3 segundotan sartu dira hiruntziak, eta San Juan, bigarren kaletik laugarren gora joan, hor txari dira amaitzen orain. Bai, San Juan azkenean, Portugaleteren atzetik amaieran ere. 20:12 San Juan darren denbora. Erreferentzia beraz, lehen txandako garailearena da. 19:53 Urdaibaik markaturiko denbora, eta begira nolako posa, Boiroko gizonen artean, lehertuta daude, baina erakustaldia eman dute hemen azken luze honetan, Ibo. Bai, pentsa, lehenbiziko luzean, Astillerorekin 6-7 segundo atzetik ibili dira, eta eutxi, eta bere momentua izan dutenean, alegia, aguantatu egin dute 18 minutuan, eta korronte gutxiago eta bilatu dutenean, ez dute egin dute, hauek hori beti izan dute, aurten ere bai, kategorian bukatzen dituzte estropadak, ez da guk diogulako, horrela eseo da, askotan konfirmatzen digute, eta begira, eta ni orain kezkautu egon nitzake, 3. txandako ontzio bat banitz. Zergatik, korronte horren bere hasiko da, nabarmen bigarren txanda honetan ikusi dugu, nola urak buelta eman duen, eta hori nik uste dut, oraindik ere gehiago izango dutela. Momentuz beraz, behin-behineko sailkapen hauxe da, Urdaibaik 19:53, Kabok 19:55, Zierbena gero, 4. Astillero, 5. San Pedro, 6. Portugalete, San Juan eta Pedreña momentuz azken bitokitan. Iagarkientza tarte bat eta berehala Orezko txandan lehen kaletik Orillo, 2. Hondarribia, 3. Tiran, 4. Kaiku. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Astear da Orezko txanda jaun Andreok. Marina de Cudello banderaren 9. edizioa dugu jokoan. Eta bandera txuria epaimaitik erne, berehala ditugu eta denak lanean. Uretako epainak bandera gorria astindu du eta abiatu dira jaun Andreo. Hemen bandera irabazteko Urdaibairen denbora hobetu behar da. 19:53 markatu dute bermeotarrek. Eta orain lehen kaletik Orillo, 2. Hondarribia, 3. Tiran, 4. Kaiku. Ea ba. Orio eta Hondarribi, bizi, segundutxo bat sartuta hasiera. Makazagaren mutilak hemen, Irakoitz Etxeberria patroilanetan, eta kanpoan gaur Larrea, Garballeda eta Alberdi eta Albizu ere falta da. Hori da, hori xena nabarmenduko nuke, Miguel. Dena esplikatzen hasi gabe, Albizu, orain arteko pagorrankekoa, utzi duela kanpoan, eta haren tokian Inigo Mujika sartu duela ababorrean. Hori ondo ateratzen da, ateratzeko kale ona du, orain du aukera. Hemen Hondarribia, Lutos gainera, badakizu ezer gertatu zen duela astebete, Zagarautegi batean mutiko bat zorigaiztoko istripu baten eragin ezilik, eta familia Bazkide Arraun elkartean eta haren omenez Lutos. Gaur ere Lutos Euskal Herria Nestor Basterretxea Hondarribian bizi zen eskulturbila handia joan zaigulako Bermeon jaioa. Eta ez dugu ez ahaztuko, eskulturbile eta artista handia. Hemen lanean Orillo buruan, Hondarribi segundu batera, Kaiku bira, Tiran 4 segundura, Tiran sufritzen hasiera honetan Ibon. Bai, nik uste dut maila apalagoko trenerua dela, beste abekin konparatuz, eta orain, gainera nik uste dut hori Hondarribia eta Kaiku oso ondo ateratzen direla, eta hori ikusi besterik ez dago. Kalerik onena ez dute, lehenbiziko zera hontan, 3. hori, eta esan, Tiranen inguruan, gaur ere gauza oso normalak edo egin dituela entrenatzaileak. Hor atzeko zaldiak eta mantendu egin ditu, eta horrean dantza pixka bat izan du. Eta Hondarribia ez dugu aipatu, eta han esan, gaur Mari Ezkurrena dola, 3. tosta estriborrean. Eta hemen Kaikuri da okionez, 3 titular garrantzitsu gaur kanpoan. Alde batetik Fede Steindal, hori da Carlos Rodríguez, hankekoa ere bai, eta Gentza Zubiri. Kortak, entrenatzaileak, hortxe jarraitzen du, aldaketak egiten eta bar,
Eta, bueno, ea gaur laugarren kale horretatik, zer erakusten duten? Hori eta Hondarribi estropadaren buruan, txalden arteko datuak gurutzatzen baditugu, orain Urdaibe baino 8 segundu bizkorrago doaz. Argi dago, joan etorri osoa eginda gero hartuko ditugula erreferentzi jatorrak bigarren maniobra egitera datozenean, Ibon. Ikusleak eta kokatzeko, orain ura bera doa, bera hasi da eta beraz hauek Urdaibe egite izan duten korrontea baino gehiago dute lehenbiziko luze honetan. Batez ere, Oriok eta Hondarribiak lehenbiziko eta bigarren kaletik. Gero, buelta ematen dutenean, lehenbiziko txandan, Urdaibeek izan duen korronte hori kontra izango dute, beraz, ziago arte itxarongo. Hondarribi aurretik kokatu da. Kaiku 5 segundura. Hondarribi eta Orioren artean dago burruka, segundu batean dira biak. Kaiku 5 tiran 7. Irakoitze, olatua abisatu zau ere, lehen gorka bezala, hor movimentua bada, eta patroiek hori abisatu egin behar izaten. Itxas gora 5 eta 22 minututan, itxas bera, gaueko 11 erditan, eta argi dago beraz estropaderemu berezi honetan, hainbat momentutan gora berak izango direla korronten eraginez, eta gero, egia da, horregaitik normalean estropada 6etan izaten dira, eta gaur aurreratu eginda estropada, hain zuzen Maria Betiakin estropada egin izateko, baina antzemango da orain Maria bera hazia dela, garbi ikusten da. Begira, Hondarribi hau ondo atera da. Normalki Oriok egiten du, irtera oso ondo, nik uste dut 4 traineroetan irterik gogorrena orain arte Oriok erakutsi duela, eta Hondarribia utzi dio lehenbiziko txampa horretan, eta orain arraunketa zabaldu dutenean, estropada buruan doa. Orio 35 pala eskasean, eta Hondarribia seguru zarritxa 36 palan. Ea ba. Orain txebali zaren bide. 4:47 izan da Astillerok markatutako erreferentzia. Eta hori txikitu egingo dute orain. Ea lan erditan gero segertatzen den. 4:41 Hondarribik, Oriok 4:42. Kaiku 6 tiran 9. Eta maniobra irteran, Hondarribi eta Orioren artean segundu bat, Kaiku eta tiran urruti, 8 eta 10 segunduko atzerapenarekin. Urrutitxo. Bai, urrutitxo. Kaiku hor ziagogan segundoren bat edo beste, galdue izango da. Orain, nik uste dut vigilatu beharrekoa onakoa dela. Kaiku, 4. kale hortatik, ez du izan horren beste korriente, lehenbiziko luzean, ea orain etortzeko korriente gutxi izango du, eta hori nola aprobetxatzen du. Hondarribi estropadaren buruan Oriori 2, Kaikuri 8, tirani 10, Azio Zurinagarekin ere 2 hitz egin ditugu estropada aurretik, ea lankideok Kaikuko patroiaren hitzak pantalla jartzeko modurik badugu. Bueno, seguir un poquito por este camino, ¿no? Yo creo que la línea es buena, creemos que tiene que ser ascendente y esperemos que así sea, ¿no? Hemos venido con, igual a alguien le suena extraño, hemos venido con mucha moral de Galicia, vinimos muy contentos de Barcelona y bueno, esperamos seguir en esa línea. Dicho esto, pues bueno, esperar un poquito a ver qué depara el sorteo de calles. La buena la va a hacer el que gane la regata y la mala el que la falle, entonces... esperar pues bueno, ante la duda por las calles centrales remar, ¿no? Y bueno, pues sobre todo estar cerca a la cabeza. Laugarren kale egokitu zaie, badakizue, hortik ari dira lanean, konparaketan Kaiku eta Urdaibai, 2 segundu bizkorrago momentuz Kaiku, baina burruka banderarako lehian, txanda honetako oilarren artean, Hondarribi eta Orioren artean dago, eta Hondarribi estropada ederra egiten ari da, segunduak sartzen hori. 3 eta 4 ere bai. Hori da, segundo bakarrarekin atera dira ziago batik, dagoeneko 4, eta horrek esan nahi du traineru bat aurretik badirela, eta begira, 36 pala pasatxoan, eta arraunketan hauek ere, beste bezala bat presari gabe ondo bukatu. Gogoratu, denboraldi honetan San Migueligan 3 bandera jokatuta, Oriok 2 garaipen lortu dituela, Urdaibai 1, eta hor da Munarriz bere mutilak animatuz. Olatu bainaiz! Bizkarra! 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 Bizkarra lana eskatu,
hori izan da, bizkarlan eskatuz. Tartea gora doa, Ibon. Bai, gora eta nik hauei, doai bat aitortu erbaniek ondarri bitarrei, esango nuke, ez direla barkatzaileak. Besteak ere ez, baino alde, baldintzak eta alde jartzen zaizkenean, aprobetxatzen dute kategorian. Nik uste dut beste inor baino beto. Eta nik uste dut Orbañanos ere eskola handia duen entenatzailea dela, honek irakurri du astegurua ere bai, pentsatu du behar bada beste hori sailkapenen aurretik aldaketa gehiago, nik gauzak hobeto neurtu, mutil punta-puntako enak edo, eta zergaitik ez bandera bila Ibon. Hori da, eta Hondarribiak, orain arte Orio lider sendo bezala ikusi dugu, baina Hondarribiak Bartzelonan, Galizian, ordu laurdena onenaren pare egin du, gero erori eginda, egia da, eta gaur behira, beste segundo bat ere, sartu di hori. Erori, Kaiku eta Tiran erori dira. 13 eta 15 segundoko atzerapenarekin, hortxe dira Kaikuko gizonak, eta Zurinaga mutilak animatu nahia, baina nahikoa lanekin momentuz zestauko gizonak. Guazen metro batzuk haiekin egitera, metro batzuk Bizkaitarran. ¡Los rebotes, campeón! ¡Aguanta! ¡Ay! ¡Aguanta! ¡Ay! ¡Acaba! ¡Largo atrás! ¡Final! ¡Final, chavales! ¡Final y mano! ¡Atrás! Oinak, zein garrantzitsuak Ibon. Hor ederrek ikusi da, hor ondo lotuta, nola eramaten diren hor kateatuta, eta horkoaren mugimendua. Horrek esan nahi du Benito ondo ari zela lanean. Hondarribi aurretik, hori 6, aurrera zara. Iñaki Arostegi, Orioko ordezkariarekin gaude, hain justu ere, hasiera bikaina San Miguel Liga honi, eman dio zuena, Bai, egia zen hasiera bikaina, gaur pixka bat hor sufritzen egea lehenengo kaletik, baina eusten dion momentuz estropadan eta sufritzen pixka bat. Bai, nabaria dan Maria bera doala, ez da horrek kalte egin dezakela. Bai, garbi dago, eta lehenengo kaleare garbi da, ni uste ez dala honena, hor dago ondargehiena hor dagoela badirudi, eta egia esan desente sufritzen egia gaur kale hortatik. Ia basa gertatzen den, sorteon. Jare, eskerrik asko. Bai, 9:47, Hondarribik 9:40, hor dago datoa lan erditan. Oriok 9:48 Urdaibai baino bat gehiago. Eta Kaiku ia 14 segundura Tiran 15-era. Lan erditako zailkapenean, Kaiku Erne 9. postura joango litzateke, eta Tiran 10. tokira. Kaikuren inguruan esan dugu, joan ez direla joan, baina etorri ere ez. Horrek esan nahi du, ez direla Bartzelonan edo pasaden larun batean San Xenxon eman zuten maila ematen ari. Eta Oriok, Hondarribiak beste segundo bat sartu dio hori, Hauek ere, Urdaibaik lehenbiziko txandan bezala, banaka, ari dira kontrarioi segundoak sartzen. ¡Todos un poquito más! Hondarribik hori 7-8, asko da hori. Orain normalena izango litzake, Hondarribiak eta Oriok ere bai, Urdaibairi tartea zabaltzen. Ea, lehenbiziko hirugarren ziago horretan, ze diferentziarekin aurkezten diren, gero seguru Urdaibaik errekurrean dingo dietak orakoa. ¡Acaba! ¡Grandes! ¡Vamos a atacar fácil con el viento a favor! ¡Y bien atrás! ¡Va! ¡Ay! ¡Mover! ¡Buena! ¡Ahí va! ¡Ataque directo y atrás! Kaiku eta Tiran, atzetik 17 segunduko atzerapena. Oriok ere 8-9 segunduko atzerapena du. Hondarribia baina ematen ari da. Hondarribiak orain berriro tartea zabaldu. Urdaibairekin erreferentzia. Laren erditan 6 segundu ziren. Orain gora doa hori, 12-13. Gero bukaeran esputuko da berriro. Dena aldeko jartzen ari zaio Hondarribiari, txanda menpean du. Eta orain badakite korrontea alde daukatela, Urdaibaik lehenbiziko txandan izan duena baino gehiago, eta orain jo behar dute, hirugarren ziagoa horretan, tartea zabaltzeko. Pedro Mari Abandorekin gaude, Kaikuko ordezkariarekin hain justu ere, Kaiku honetan sailkapenean ikusten ari garen bezalaxe, 9. tokira joango litzateke gaurko estropada honetan. Bai, segundu gutxi batzu hor ikusten da, bai aurreko txandan ikusten zen, 10 segundu sartu direzela,
eta nahiko gatz izango dugu lehenengo txandare logo inondik inola ez dago aukerarik. Problema da hoain 5 segundotan hor gaude 5-6 populazioak eta hortxe gure bura momenton hor lehenengo 4-5 arten sartzea da. Pedro Mari, estropadaz aratago, jakin izan dugu mugimendu bat omen dagoela kortari jarritako isuna barkatze aldera. Horren inguruan aldakizue zerbait? Bueno, bai, eskaera bat dago, egia da hor, badekizue nola zigortuta izen zan pasan urtean, nola onartzen dan ez, eta ikusi da, juezak etzaten dago, bai etza arrazoia dakola, ez da? Orduan, talde batzu proposamena baita ados daudela, beste buelta bat emoteko eta hortxe beste bilar bat izango da azeten barruan. Eskerrik asko, Pedro Mari, eta sorteo. Bale, eskerrik asko. Ea hor beste estropada badago beti, bulegoetan. Estropada bat uretan, beste bat bulegoetan. Jose Luis Kortak duela urte bete hemen zigorra izan zuen lehenengoa. 11 estropada 800 euro. Epaileari bultza egin ziola ontziarekin ez, berak ezetz, epailea gero baietz. Azkenean zigorra hor izan zuen Juan epailearen zigorra. Gero, dopin salaketa egin zuelako eta San Miguelikan hori bazegoela esateagaitik, 27 estropada eta 2.000 euro. Oraindikan 31 estropada ditu, zigor moduan, zigor handia. Zer gertatuko den? Ikusiko dugu, mugimendua hor dago eta klubak dira, ligako nagusiak, klubek izendatu dituzte baita ere gero epaileak, eta epaileak ere bere lan egin behar du, bere autonomia guztiarekin. Beraz, esan duguna, estropada bat uretan, beste bat bulegoetan. Orain interesatzen zaiguna uretako estropada da. Eta Hondarribiak hori 10, Tirani 21, Kaikuri 23, Tiran Kaikuren aurreti. Konparaketan, Hondarribik Urdaibairi errenta zabala, errenta hori zabaltzen ari da orain, baina bukaeran hartuko dugu referentzia. Erne, 14:49 Bermeotarren etatua Ziabogan, azken Ziabogan Hondarribik begira. 14:41. Urdaibai baina 18 segundo. Asko da hori. Asko. Bandera Hondarribi bidean da. Ikusi baina hori gutxitu egingo da orain. Niri asko txoribitzen zaitena dela, bukaera zema izango dira, 12 bat, 10 bat, ikusiko dugu. Ea Mikelek, Orbañanosek zer erabakitzen duen, eta Joseba Munarrizek nora gotzen duen. Horiok 14 eta 50 markatu du, Tiranek 15-0 bat, Kaikuk 15-0 Gaurko eguna mingarri izan daiteke Kaikurentzat eta Tiranentzat. Zailkapenean nik uste dut hauek puntu sorta ederra galduta joango direla gaur etxera. Eta Orio hortxe ari da, Oriok altxorra badu, Oriorentzat gaur oraintxe firmatzeko modukoa, bigarren bukatzea. Nik uste dut Oriorentzat bigarrena gaur, hona izango. Hondarribik baino 7 puntu gehiago ditu. Bat galdu gaur, bat galdu. Koltxoi bat badu. Kudeatu egin behar da, errenta hori. Aldaketak egiten jarraitzen du Igorrek, eta nik uste dut liga baten barruan, gauza abek, favoritoak bandera guztiek irabaztea, normaltzat jo ditzakegula, 8 segundora orain hori, Hondarribia, nik uste dut Hondarribiak orain duen errenta kudeatu egin behar duela, burua erabili, eta hotz lanean jardun, hori 8, Urdaibairi konparaketan 16-17. Hor dagoen jendearekin ez zait iruditzen hauek, burua galduko dutenik, Hor esperientzia handiko jendea dago, gazteak ere ari dira, pixkaranaka pixanaka sartzen, Mari Ezkurren ere hor da gaur, baina egindeako talde bada, eta orain abek saiatu behar dute, neke honekin gozatuz. Ari da, Orbañanos, gaztei aukeratxoak ematen, ongi aukeratuta, egia zuri eman zion, Zagartzazu ere sartu zuen ozertze aldairen tokian hanketik, eta gaur Marizkurrena ere hortxe da, aurrera Zaragandara. Francis González Etxabarrirekin gaude hemen, da ondo, Hondarribiak gaur, lehendabiziko bandera lortzeko. Hortxe gaude ez bidean, nik uste dut oso ondo bideratu dagoela,
gaur estropada ikaragarria egiten ari garela, gure txandan ondo nagusitzen, eta, bueno, ikusi behar dugu, bukaera arte itxaron behar dugu handik. Eta hori ze, agian horrezko txanda hau okerrena izango zela marea bera dualako, ez da? Bueno, korrenten aldetik badirudi baietz, marea bera dikua, baina, bueno, denborak ikusiz, ikusten dugu ez. Denboraldiko lehen bandera eskuratzen dituzuen, sorteo? Ja, laden, eskerrik asko. Aurretik Hondarribia, estropada egiten ari da, atzetik beste burruka badago Tiran eta Kaikuren artean. Eta bigarren postuari begira, esan dezagun Orio Urdaibei baino 6-7 segundu bizkorrago doala, konparaketan. Bueno, 2 minutu faltan, badirudi 7 segunduko zulo handia da, eta eusteko moduan izango direla. Nik uste Oriorentzat, estropada irabaztera atera eta ez irabaztea, garaile batetan beti dago gorra, baina liga luze batean bigarrena ere, irabazte ez denean, sinatzekoa dela. Guazen ba, ama Guadalupeko antzira. Urdabia jari, amabo! Entzun! Minuto bat, barrun! Markalen gatik! Ai! Guazen irua! Informazio hori motibatzailerik onena da, ez da? Bai. Halako botika. Eta begira beste gauza bat, Danak isilik eta patroia bakarrik izketa. Hori ere oso esan gura etxo esatea. Batek agindu, besteak hobeitu eta tarteka, hor kaloia eta euskatenak ez dakita, gontxalok edo zertek edo alako batek, marruren bat. Eta gainerako mutileak, iso eta tira. Diferentzia gutxitzen ari da, Hondarribik hori 10, Urdaiberi 12, bigarren posturako igual hortxe dago burruka. Hor dago koska, aurrera zarra labur. Xuxo Nuñezekin gaude bai labur, Tirango ordezkariarekin, bueno, está acabando esta tanda de honor, con 24 segundos de diferencia con respecto a Hondarribik. Bueno, esta realmente no es nuestra tanda, ¿no? La sanción de Urdaibai es lo que acarrea, los sábados nos toca remar con los mejores y bueno, es una pena porque toda la clase media estamos muy igualados y a lo mejor el quedarnos un poquito atrás hoy aquí nos va a hacer perder algún puesto. Suso, te dejo ver el final de la tanda. Buena suerte. Gracias. Hemen da Hondarribia, bandera Hondarribirentzat, Jaun Andreo! Bai, ama Guadalupekoa, 19:43, Jaun Andreo. Hor dator Orio, 10 segundura, 19:44, Bermeoren atzetik, Urdaibaik 19:43, Oriok 19:44. Orantxe, Tiran eta Kaiku Galiziarrak aurretik, 20:06, Amaika Tiranek 8garren, San Pedroren atzetik Kaiku 9garren, 20:06, 77. 10garren Portu, 11garren San Juan, 12garren Pedreña. Eta zelkapen nagusian, 2 puntu errekuperatu dizkio Hondarribik hori. Hemen dira Kaikuko arraunlariak gaurko lanaren ostean, eta hortxe esfortzua, hortxe alegina, eta egia esan estropada benetan berezia izaten da beti hemen Pereñan jokatzen dena, gaur ere historia horren beste atal bat ezagutu dugu, eta Marina de Cudello bandera Hondarribiak irabazi du. Urdaibei 2garren, Orio 3garren, eta Kabo 4garren. Kabok igo den eskerostik lortu duen posturik onena gaurko Aibor. Kabo 4garren, bihar orezko txanda. Hori da, Kabo 4garren, eta Zierben Astilero San Pedro, hauek 5garren, 6garren, 7garren, behekoek hor, zuloak eta zabaltzen eta ari bihar Kaiku lehenengo txandan arituko da. Bihar lehenengo txandan Kaiku, Portugalete, San Juan, Pedreña. Beste datu bat, Bai. Hemen, badakigu, alako egunetan, denbora gutxean treneru asko sartzen direnean, puntu festa handia izaten da, eta gaur nik uste dut, izate baterako, nahikoa kaskarra izan dela, San Juanentzat 11garren, Porturentzat 10garren, Kaikurentzat 9garren. Bideo finish aztertzen ari dira, baina hor ez dago aldaketarik. Hondarribiak lortu du bandera 19:43, Urdaibai 2garren, Orio 3garren. Bi hauen arteko diferentzia, benetan txikia. Segundu batetik behera. Datua orain jarriko digute pantailan, baina badirudi 98 izan daitekela diferentzia Bermeotarren alde. Hor da zelkapena. Hondarribia
banderaren jabe, lehen garaipena gaurko hau San Miguel Ligan demoraldi honetan, Hondarribiarrentzat, Urdaibai bigarren, Orio hirugarren, Kabo laugarren, bihar lau hauek orezko txandan. Zierbena 5garren, berriz ere postu ederra Zierbenarentzat, 6garren Astillero, 7garren San Pedro, 8garren Tiran, gero Kaiku, Portugalete, San Juan eta Pedreña. Jaun Andreok zailkapenean, hori jokorain 5 puntuko errenta du Hondarribiren aurretik, estutu eginda eta hortxe gatza eta ematen du liga bi hauen artean dagoela. Hondarribi eta Orioren artean, beste guztiak gaur Kaiku urruti geratu da, 32 punturekin, Tiran 4garren 27rekin, Zierbena 5garren 26rekin, eta Urdaibai zigorra dela eta, bestela argi dago, Urdaibai leian sartzeko moduko kuadrilla dudarik gabe, eta estropada ikusten ari gara, baina 95 puntuko zigorrarekin hasi zen Urdaibai, orain hori jetxi dute, 0 azpitik, ken 50rekin dira, baina oraindikan urruti. Banderen leian, ala ere hortxe izango da Urdaibai, aurrera Hondarribiarrekin zorionak emateko Sara Gandar. Frantziz González, Etxabarrirekin gaude hemen, zorionak lehendabiziko bandera. Eskerrik asko. Asko kostata, baina iritsi da azkenean. Bueno, iritsi da, hor ginen, ez? Aurreko estropadetan nahiko estropada txukunak egin genituen, nik uste dut suerte txarrare iki genuela, eta bueno, gaur erakutsi dugula gai garela horra aurrean egoteko. Dolu handiko eguna zuentzako, ez da? Bai, pixka bat, gogoratzen ari gara, joan den astean galdu genuen gure bazkide gazte bat, eta bueno, hortxe dugu gure gogoan, eta bestaldetik Nestor Basterretxeare hila dago, bueno, penagarri alde batetik eta pozgarria bestetik. Bueno, jun zaitez ospatzera. Vale, eskerrik asko. Zorionak Hondarribiarrei, bien bitartean zailkapenak errepasatuko ditugu, eta patroien zailkapenean hortxe Goian Karpintero, egia esan puntu sorta ikaragarria biltzen ari da, gaur Aranberri 2, David Alvarezek bat, lehen ere lidertzan genuen Karpintero 6 punturekin, orain 9 puntu ditu patroiak, eta egia esan ederra da hori. Karpintero patroien zailkapenean goian da, Kaixa Sariaren bila 9 puntu, Gorka Aranberri 6, Zubinaga 3, hor dago beraz demoraldi hasiera ezin hobea bere mailan Zierbenarentzat, Ibon. Bai, oso eroso kokatzen ari da, eta une honetan, laugarren postua, puntu bakarrera du, eta batetik hori eta bestetik erakusten ari den itxura, Gaur ere bere txandan bigarren izan da, hortxe pelean joan da, eta oraindik liga 5garren estropa da, baina zuloa ikeragarria, zabaltzen ari dira ikeragarria, edo Portugaleteri, 10garrenari dagoeneko 11 puntu ateratzen dizkiote. Asko da. Bueno, orain bigarren ontzi bat, San Miguelen elastikoaren bila, hortxe da Andueza jaunaren laguntzarekin, San Miguel Ligako presidentaren laguntzarekin elastikoa jartzen, hortxe da Irakoitz Etxeberria, Orio liderzan da, gaur 3garren amaitu eta gero, eta Oriok 45 puntu ditu. Hondarribiak 40, Kaikuko 22, Tiraneko 27, zelkapen nagusia hori da, eta berehala hurbilduko dena Hondarribia izango da, gaur bandera irabazi duen Arraun elkartea. Eta hori orain iruditan daukagun hori nik uste dut eguna salbatu duela, ezta? Hor futbolean askota izaten da, irabazi ezin denean empatea ez dela txarra, gaur ondoko kaletik joan da Hondarribiak aurre hartu dio, bigarren postuari ezin izan dio eutxi, korronte kontua direla eta 3garren. Irabazi ezin denean, sinatzeko modukoa rotazioekin jarraitzen dute, eta hor lidertzan 5 puntuko aldearekin Hondarribiarekiko. Hondarribiak orain txartuko du bandera, berehala protagonistak gehiago Sara Gandaren eskutik, baina protagonistak ere hemen dira Hondarribiarrak bandera irabazi dute, orantxe, saria, diru saria, dinasol saria, bandera ere orantxe hartuko dute Hondarribiarrek, Erne lankideok, Hondarribia, orantxe, arduradunen ontzian, txapela ere bai, Amunarri zentzat, eta astinduko du bai, botilatxoa, poza hundiarekin, hortxe da, Joseba Amunarriz, Jaun Andreok,
Hondarribiarentzat Marina de Cudello banderaren 9. edizioa. Hemen Pedreñan eskaintza ere bai, joan direnei, eta bandera astintzen Amunarriz. Momentu ederra, eta ligarentzat pizgarri ederra, Hondarribiren garaipena. Eta, Mikel, lau estropada jokatuta, 3 garaile ezberdin. Oriok bi bandera, Urdaibai bat, eta Hondarribia bestea, eta lau estropada ikusita garbi dago erregularrenak 3 ontzi hauek izaten ari direla. Kaikuk ere, estropada honak egin ditu, baino lau estropada jokatuta ez dabil, 3 hauen erregulartasuna ez du erakutsi. Hondarribiak gaur bandera eraman du, nik uste dut Bartzelonakoa alde batera utzitan baldintzak muturrekoak izan baitziren. Pasaden astean bai Sanxenxon eta bai Bueun ordu laurden batean onenak gaina joan zirela, eta gaur beste puntu bat eman dute, eta bandera eskura. Arraunak altxatzean, hortxe Hondarribiarrak gaurko garaileak, hortxe gora, zorionak Hondarribiak irabazi du gaur Marina de Cudello bandera, hor da Urbañanosek prestatutako kuadrilaren posa, eta egia zan posik egingo dute hauek bueltako bidaia etxeru. Zara Gandara, zurea da hitza. Iñaki Arostegirekin gaude berriz ere 3. tokia gaur oriotarrek. Kontent, lortutako toki horrekin? Bueno, kontent gehiena irabaztako izaten da, baina, bai, pena handiena ikusi doia pixka bat bandera zaila zegoela, eta pena handiena izan da bukaeran Urdaibaik ere 2. postorik kendu digula, eta, Hondarribiak 2 puntu jandizkigu, eta pena gehiena horregatik. Nabaritu da azkenean, kale, lehendabiziko kale hori. Bai, gu bintzat ez genuen nahi gaur lehenengo kalia, eta ala tokatu zaigu, eta, baina, tokatzen kaletik egin behar izatea, eta, hortxe egia esan, hor saiatu geha Hondarribiri mantentzen, gehiagi eskun joan ez zitezen, baina, bukaeran ezin izan dugu diferentzia hori atera egutea 10 segundukoa, eta, Hondarribitarrei zorionak ematia besteik ez dugu gehatzen. Hala ere sendo, jarraitza dozu sailkapen nagusiko lehentokian, eta orain 5 puntuko errenta ateratzen diozue bigarrenari. Bai, hori da, gaur Kaiku pixka bat galdu ditu puntu asko, eta ia esan pixka urrutik geratzen nahi da. Baina, Hondarribitarra badakigu oso forte daudela baita ere, eta, nortxe izango da bendikan estropada asko daude hemen ligan zehar. Eta, bihar bertan Donostian egongo geha eta ikusiko geha. Sorterik onena eta baita neskei ere. Hori da, mila esker zuei. Hor da beraz, Arostegi jaunaren balorazioa, eta bi mitartean hemen Gaztainazpie eta biok demorak eta errepasatzen. 4. luzean, ontzirik azkarrena, zein izan ote da? Jaun Andreok? Kabo, askotan Kaboren inguruan eta honi buruz jarrauten gara, txantxa giroan eta Kabo ez dakizat, baina gaur ere hori erakutsi dute, nik uste dut gaur hauek azkeneko luzea egin duten dagoeneko ura buelta emana zegoela, hori ere aprobetxatu egin dutela, baina zierbena ere ondoan zuen, eta beti gora etorri, 18 minutu terdian, beste bien atzetik joan dira txandan, eta gero eman diote buelta. Zelkapena ikusten ari gara, zelkapena goitik eta zelkapena behetik, goitik Orio, 5 puntura Hondarribi gero Kaiku tiran. Behekaldean Erne, Argigorria Portugaleterentzat. Portugalete 10. da 15 punturekin, Pedreñak 3, Urdaibai ken 50, Urdaibai beti gora etorriko da, eta keska izango dute bai Portugalete aldean Ibon. Hori da, Portugalete keska, eta bestetik gaur San Pedro maila bikaina erakutsi du, eta argi, Astillero, San Pedro eta Portugaleterikiko 4 puntuko altxorra badu, ez da inundik ere... Ez da ikaragarria, asko falta da. Baina, bada. Pixkanaka, zulo hori ere egin du, eta kondenatua dirudina, Pedro Iñarra, ez da? Ederki, Zara Gandara, goazen Cabo da Cruzeko ordezkariaren hitzekin. Bai, Mario Gómezekin gaude hemen, gaur toki duina eskuratu dute. Felicidades por la regata de hoy, me comentabas, muy contentos. Sí, la verdad es que sí, contentos con el trabajo realizado. Sorprende un poquito el 4º puesto, creo que nosotros no lo esperábamos, pero sí, estamos peleando, hemos ganado la tanda, hemos hecho bien nuestro trabajo, nos podemos ir con un buen sabor de boca hoy de aquí en Pedreña. Y además en la clasificación general también acabamos de ver un 6º puesto. Genial, no podía ir mejor para esta primera temporada en la máxima competición. Pues sí, de cara a nuestro objetivo de conseguir la permanencia cuanto antes mejor, pues es genial. Sextos, es alejarnos más de los puestos de peligro, el 12º y el 11º. Bueno,
un día genial hoy. Bueno, pues a seguir luchando y remando también, y mucha suerte también para mañana y para las chicas también. Sí, lo intentaremos mañana, a ver si mejoramos un poquito. Gracias. Venga. Pozik dira, itzuli dira, hauek ez ziren jetxi. Hauek ziklo bat amaitutzat eman zuten, eta postua, uretan irabazitako postua, utzi zuten, baina jetxi, ez ziren jetxi. Uko egin zioten, Hori da. San Miguel ligari parte hartzari, zuk esan dozun moduan, Mikel, pentsatu zutelako ziklo bat bukatua zela, eta ez zuela merezi, Galiziatik ona eta ibiltzea, lehiakortasunik gabe. Bere zikloa, bere urte batzuk eman dituzte Galiziako ligan, eta itzuli dira, eta ondo itzuli ere, Kabo, 6. postuan da, zierbena bezala, aurten itzuli diren biak, une honetan, zailkapenaren erdian daude, erosu. Bai, esan daiteke, hauek gauzak asko aldatzen espadira behintzat, ez direla izango bukaeran playoffean. Zailkapen alde bat eta utzita ere, eta oraindik puntu asko daude jokoan, batez ere itxuragatik, sendotasun itxura bat erakusten ari direlako, Kabo eta zierbena, orain itzegaten ari garen bi treniru. Pasaitarrak ere aipatuko nituzke gaur, San Juaneka emaitzak kaskarra lortu du, hemen nik ez da hor barruan dakitenek, joan direnek dakite, zer gertatu den, baina hemen garbi ikusten da, egun txarra eukiezkero, gaur San Juan 11. puntu mordo bat sartu, eta hor erdira zoazela, eta bestetik, gaur aurrera pausu ikeragarria, bai emaitzean puntutan, eta batez ere moralean, San Pedro egin duena. Lehenbiziko aldiz erakutsi bai du, eta mutilek ikusi bai dute, gu ere hemen gaituk, eta ez gaudik inundikan ere, hor kondenatua eta hori da, talena aipatu dugu. Kaiku, beste gauza bat, Ibon, 9. zelkapenean, gaur, zelkapen nagusian, 32 puntu, Oriok 45, esan daiteke, liga, asko faltala, baina liga une honetan, Oriok eta Hondarribiak izango dutela joko. Bai, inolako zalantzari gabe. Liga erregulartasun kontua da, 3 talde, 5 estropa bakarri pasa dira, liga laurdena ere bada, 3 talde ari dira erregular agertzen. Orio, Hondarribia eta Urdaibai. Urdaibaik ezin du, eta Hondarribia 5 puntura jarri da, eta hor liga dago. Kaikuk, gauza bat ez du erakutsi, beste 3 taldeek erakutsi duten erregulartasuna. Estropa daunak egin ditu, eta momentu puntualetan, Orioren, Hondarribiaren, Urdaibairen abiaduran 13 minutu joateko gauza izan da. Nik uste dut Kaikuk badakila bere gerra aurten ez dela liga, beraiek esan ere hala esaten dute, eta nik uste dut hor jolazten ez dut esango, azkenean lanean ari direlako, baina bakoitza bere helburuekin. Bai, probatzen eta ari dira, baina estropada bakarrera niretzako lau honetan sartzeko moduko. Bueno, eta bihar Donostian Euskolabel bandera izango da jokoan, emakumentzat oso garrantzitsua, 3 postu daude, Zumaiarekin batera estropada guztietan parte hartzeko Euskotren Ligan, eta bihar hor gauza asko dago jokoan, batipat Orio eta Meiraren arteko koska hori. Eta gero, Donostiak duen xarma, San Miguel Ligan ere bai, biharko estropada benetan bikaina izango da. Bai, eta lehenbiziko aldiz, Kantauri itxasoan hariko gara, olatuetan. Esan behar nuen, olatu tartean asko ebili gara, pentsa Bartzelonan nola aritu ginen, baina, olatu ere diferentea izaten da, han haize olatua ikusi genuen, ikeragarria baino haize olatua. Hemen bihar, Donostian izango gara, estropada eremu, zer esango du, klasikotik gora, eta ohiko lantzekin lehenbiziko aldiz. Donostiak 3 ziabogetan, hor kaleen artean eta ere tarteak izaten dira, marea bizitan gaude, eta bihar ere, niri iruditzen zait, zelkapenean sorpresa bat baino gehiago egon daitekela. Eta emakumen estropadari begira, badirudi San Juan eta Ibeika puntu bat gainetik daudela, eta hor, Oriotarrek eta Galiziarrek gaur segundu terdian sartu dira. Asko dute jokoan. Benetan egun garrantzitsua bihar emakumeen ligari begira. Azken minutua bere valorazioa egin dezan baita ere, batipator ordezkarien armailan gauza nola ikusi dituen, jakin nahi dugu, Sara Gandara zurea da hitza. Egia esan, nerbi handiko uneak bizi izan ditugu, ezin ukatu, bakoitzak bereari begiratzen, telebistari begira, gauzak apuntatzen, patroiekin berbetan, nerbi handiko uneak bizi izan dira, eta azkenean batzuek posarren alde egin dute estropada eremu honetatik, eta batez ere ordezkarien armaia honetatik. Nesken estropada jokatu da, badakizu Euskotren Ligari hasiera mantzaiola gaur hemen Pedreinan, eta bihar ere, horrelaxe izango da,
Donostiako uretan, Kontxako badia horretan, ikuskizuna ere bermatuta izango da, ez daukagu zalantza izpirik ere, giro bikaina gelditu da, eta dagoeneko hemen, ez da inor, gelditzen denak alde eginda daude, festaz gozatzeko, izan ere gaur larun bata izanik, seguru gaude, luze joko duela jaiak. Mikel, bihar konbita luzatu nahi dizuegu, bihar ere gurekin bat egiteko, eta badakizu, 12 izateko 5 minuturen faltan gutxi gora bera, hementxe izango garela, zeuei dena kontatzeko prest. Hor da beraz, Sararen gonbitea, Euskal Telebistaren gonbitea, estropadekin gozatzen jarraitzeko. Zorionak Ibaikari, gaur hemen garaile emakumeen mailan, zorionak Hondarribiari, gizonezkoen ligan, San Miguel ligan, aurten lehen bandera irabazi duelako. Eskerrik asko eta bihar arte.